dirua jasotzeagatik zigor auzitegiaren 3 urteko espetxe zigorra jaso eta 20 egunera. Hortaz, bere bizipenari buruzko memoriak ziegan idatziko omen zituenak itxaron egin beharko dute ziur asko. Eskandalu kasu horiek beti dute neurtu beharreko punitibismo bat. Teorian, Sarkozyk bere etxean zigorra bete alizatea ez da albiste txarra. Azken aukera gisa kartzela aurreko usten duen berme sistema bati buruz hitz egiten digulako eta prozesu judiziala amaitutakoan soilik. Sarkozyrekin dagoen arazoa da 80.000 pertsona inguru askatasunik gabe dauden herrialde batean haren kasuak agerian uzten dituenak pribilegioak eta berdintasunik eza direlako are gehiago aintzat hartzen badugu gaur egun 60.000 lagunentzako tokia dagoela Frantziako espetxetan aurrikusitakoa baino 20.000 gehiago. Europako Kontseilaren arabera 2023an pilaketa tasarik txarrena zuen Europako 3. estatua zen Frantziakoa, Zipreren eta Errumaniaren atzetik soilik. Espetxe preventiboaren erabileran ere Europako bataz bestekoaren gainetik dago. Berez, altua dena da. 2021an epaiketa edo epai irmoaren zain zeuden presoak guztizkoaren 28,5% heltzen ziren. Horrek dakarren guztiarekin normalagoa baita espetxean epaiketaren zain egon den norbait kondenatzea askatasun egoeran prestatu duenak baino. Sarkozy hain azkar aske uztea sistema desorekatu baten islargia dugu. Non askatasunak zerikusi handiagoa duen akusatuaren txekera eta eraginarekin epaitutako delituarekin baino. Baina irtenbidea ez da agintari hoia kartzelan usteltza eskatzea, baizik eta gaur egun aberats eta pribilegiatuentzat salbuespena dena, gizarte osoarentzat araua izan dadila aldarrikatzea. Eta guatzen gaurko azalak errepasatzera, etxetik hasiko gara egunero bezala gara egunkariarekin. Titularrak hauxe dio, Gogora Institutuek lehen aldiz eman dio ahotsa torturaren biktima bati, Xone Fernandez da bera, Espainiako poliziak 2005an torturatu zuen. Gogora Institutuaren ekitaldi instituzionalean parte hartu zuen atzo Gasteizen egindako memoriaren egunean. Eta azalean aipatzen den beste gaieteko bat da, Ertzaintzako esan sindikatuak Rosatzarraren heriotza beraien eskuetan dagoenik ukatzen jarraitzen duela eta asteburuan bere omenez Donostian jarritako plaka kentzeko eskatu duela. Argazkian bestalde, Javier Zabala, Aspeko pilotaria agertzen da, elkarrezketa egin diolako Garak. Berrian titularrak dio, Siden horrek 33 aldiz bidaliziola altzairua Israelgo imi arma ekoizleari genozidioa hasi zenetik. Euskal Herriko altzairugileak orain arte argitaratutakoak baino askoz bidalketak gehiago egin zizkion enpresa militarrari eta 5,8 milioi euro jaso zituen trukean. Jose Antonio Jainaga, Siden horreko presidentea, biharko deitu dute deklaratzera Espainiako Auzitegi Nazionalak Gazako genozidioaren konplize izan delakoan. Eta argazkian, EH Bilduko Peio Otxandiano agertzen da, loreak uzen, atzo Gasteizen izan ere Partidu Popularrak eta Voxek izan ezik, Eusko Legebiltzarreko beste alderdi denek elkarrekin oroitu dituztelako gatazkaren biktimak memoriaren egunean. Deia egunkariaren lerroburu nagusia ere honi lotutakoa, Paradalesek etzan duela atzera egiteko arriskua sumatu duela azken indarkeria gertakariengatik. Memoriaren egunean Euskadin gertatutakoa gaztei helaraztea eskatu du eta gogorarazi du demokraziak indarkeriari gabeko bideak dituela intolerantziaren aurrean. Argazkia ere hildo berdinetik, baina kasu honetan Bilboko ekitaldian ateratakoa da.
Gipuzkoara goaz, Notizias de Gipuzkoaren azalak 2024an Euskal Autonomia Erkidegoan egindako abortuen 95% zentro pribatuetan egin zirela dio. 428 haurdunaldi eten ziren 93,6% finantzaketa publikoarekin. Eta memoriaren eguneko kontuak Notizias de Gipuzkoako azalean ere bertako argazkian. Ezkerretik eskuinera Ainhoa Zugasti biktimei laguntzeko zuzendaria, Amelia Matxinbarrena eta Kildako Diego Fernández militarraren biloba dena Maixabel Lasa, Juan Mari Jauregiren alarguna eta Ixone Fernández torturaren biktima. Diario de Noticias egunkarian titularrak dio kontzientziazioak zifra errekorretara bultzatu dituela indarkeria matxistaren salaketa urtarriletik irailera 1.693 kasu erregistratu zirelako Nafarroan. Eta Diario de Navarraren titularra, 300 herritarren salaketeko hartarazi zutela Nafarroan iruzur fiskalak egon zitezkela, azkenik 19 bakarrik baloratzen da ikuskapen fiskal bati begira. Diario de Navarraren argazkian, gizon bat agertzen da oilo zinguratuta oilotegi batean, hegazti gripeak arrautzen prezioaren gorakarra ekarri duela da honen albistea, 23 garestitu dira. El Correoren gaurko bi edizioak antzekoak dira, titular desberdina daramate. Bizkaikoak dio Pradalesek Euskadiko garai ilunetara atzera egiteko arriskua ohartarazi dituela gazteak, eta honi lotutako argazkia ekarri du egunkari honek bi azaletara. Amelia Matxinbarrena, Isabel Lasa eta Ixone Fernández agertzen dira. Eta Arabako titularra bestelakoa da, Mercedesek 6% handituko duela bere ekoizpena eredu elektriko berriak bultzatuta. Eta azkenik Bozento taldearekin amaituz El Diario Baskon titularra, Euskal inbertitzaile taldeak Ubesko erosi eta Gipuzkoan ainguratzeko eskaintza itxi duela. Eta memoriaren egunagatik Donostian egindako ekitaldiko argazkia gaurko azalean. Goizeko 7 eta 38 minutu direlarik, honaino gaurko azalen errepasoa. Informazioaren aria. Naiz irratian, zure ahots mezuaren zain gaude. Hartu mugikorra, sartu WhatsAppen, grabatu eta bidali 644-632-99 zenbakira parte hartu ahal izateko. Piztu, entzun, Naiz irratia. Informazioaren aria, Naiz irratian. Zazpi itxaso eta kolatuak sentitu ditu txalupa zaharrian. Orain hemen gaude mozkorturik abesten, kantauriko kaitxiki honetako txoko ilun batian. Karibeko gardenetan zanga, Terranoban azurrak dardarka, itxas milak asko baina ez naiz iritsi, itxasoa eta zerua batzen dire marraotara. Ez aldakizu arnasa falta zaidala, errekan gora noan bakoitzian, arrainen antzera itota, itxasotik apartatzian. Harrapatu gaituzte tabernako argiak, marinel bakartion bizi modu tristia, kamareroak taraizo
daukagu partitzia. Portuetako lanien liura, marrazo gozetien ozkada, lapurtutako bihotzatik txikiak. Goizeko 7 eta 51 minutu asteartea da, askotan komentatu dugu. Asteartetan indar berezia behar izaten dugula, beraz bagoaz gaurko tertuliarekin Iker Gurrutxaga Goibellategi eta Lander Martinez daude Donostien zain dagoeneko. Egunon hirurori. Egunon. Bueno, zer moduz asteartea? Ondo. Ni gaur astearte izateko oso ondo. Nio zut oraindik baina atzo baino beto, orduan. Bueno, Ibili. Bai, atzo baino beto, zer egin daukazu Atzo ze jarri zen ezuk zure sareetan. Zer jarri nuenik? 1500 metrotara igotze baldin bazara, eta hotza egiten duenean, izurrai. Bueno, egande goizean itzen zen Hori ba, hotza egiten zuen. Bai. Izurrai. Bai, nabaritzen zaizue goi daukazula, hotxa apur bat arrakatuta. Uste zenuen parrandero ditzen ari nintzela beste behin. Hori da. Ikusten duzu ikusten? Zaloa, gauza gaina, zuk jarri duzu gaurko editoriala, ez dakit sumaten, editoriala gaurko izan da neko. Sarkozy, espentxetik atera da, eta... Aizu Iker bideo bat ez oso polita atzoko elkarrezeta Tomekin, bulegoko abeslariarekin. Bai. Eta zure eskerrik hasi nun Tom deitze dutela. Bai. Tom deitzen dula berak bere burua. Horren ari nintzen pentsatzen Toma da baita ere, bateriari, timbalari Tom deitzen zaio. Bala. Tom. Eta nola du egiten izena delako. berez? Tomas. Tomas. Bai, bai, Bueno, bai. polita da. Bai, bueno, bai, azkenean nik ere ohitura hartu dut. Azkenean beste entzun dut Tom. Normalean, nik Tomas deitzen nion beti, Bai, horren Tom. Bueno, etxekoiagoa geratuko zen, horrela. Bueno, modernoagoa ere, bai. Bai. Zuri Iker, normalean elkarrezketak egiten dituzunean Iker edo Gurrutxaga deitzen dizute. Zu bakarra zara Gurrutxaga deitzen didan. Bai! Munduan. Benetan? Bai. Gurru, bai, askok. Gainera denok, etxeko denok. Gara. Gurru. Dos, etxeko dano zarete, gurru. Zen etxean deitzen zitutela gurru. Ez. Eta izenez, normalean mundu profesionalean, bai, edo zautzen ez dagoenak. Edo amak. Ados. Edo izebak. Baina, originaltasuna baloratzen da. Bai, Gurrutxaga, zu bakarra zara. Ez dago beste inor mundu, esaten didarik abizena osorik. Ez, nahi musikariek eta izenez. Ez dakit, ez norma izen. Ez dute jakin behar. Ja, bai, egia da. Eta gertutasunetik ere, bai, talde batek bai, baina bereik lan egiten nuen, hortaz aldatzen da. Bueno, emetik aurre nahi baduzunik ere gurru deituko zen. Ez da inolako zerarik. Begira, erredakzioan gurru big deitzen didate. Beste denek Iker. Garatek, Bai, eta... Ziazu beste pentsatzen iraia. ez. Iraia berri. Gainera bideoa jaso duzu, oinatzak. Fijatu Fijatu bideoan esaten zera, zen kristoari zaite deitzen da. Oso ondo. Ez dakit konturatu zareten. Gaurre Joarrek apur bat etxean, Jesus esango du, ezin daiteke esan. Etxekoa hori da, bai. Sentiarazi nahuela. Eta ni sartu ez da esan dira, joder la patriota esan dio. Nola? Makonak jarri du. Jo. Eta nik uste nuen, bere izan zela. Naiz. Eta joarrak ez nizan. Bueno, bi arrasetzako utokekin baita ere tertulia. Bai, arazori gabe. Zergatik. Tokeko gitarrista delako, bueno, berean entea da, Beretze mungiako, bai. Baina lekitxarra bau detartean, ez? Bat, ez berean entea, bai. Silitia izan daiteke lekeitiar badago. Ahi bala, hostia, ba. Etxaiak, etxaiak sekulako letrak ditzen. Ni komentzutan nengoen, abeslaria edo lekitxarra zala. Ez, hori, uda lekiteon pasatzen du badu familia lekiteon. Abeslaria gainera? Ez, gitarrista. Zaten amarik. Kasu norbete gorako Aitok deitzen diogu lekeiteon. Aitok. Bai, ia nik etxaiak ekarri dut gaurra. Ia etxaiak ekarri dut. Bueno. Ia. Baina aldatu dut. Bueno, gero jakingo dugu Iker, zein kantu ekarri duzun, galdetu nahi dizu edalako, zuek zenbat hizkuntza dakizkizue?
jakin edo... Nik biterdi esango nuke, biterdi. Biterdi. Hiru esatea gehiago da. Es que, claro, jakin zenbatenaino. Oia kontua. Claro, nik esango dizut 5, baina... Bueno, bost. Enekin, a ver, venga, bota. Bueno, zerbait, euskeraz, gazteleraz, ingelesez, frantsesez eta katalanez. Nik 5 horietan, zerbait, moldanit. Ulertu, eta ulertu italieraz eta portugesa ere nahiko errez. Orokorrean. Baina, 5 horietan... Egoitzuk? Moldatu. Nekez, euskara eta gaztelania, tordik aurrera. A ber, Alduzun egiten duzu. ni hitz egiteko gai naiz, nahi beste, baina, bueno, ingelesa, oin frantsesakin nabil topera, eta alemaniera ere garaian oso ongi dominatzen nuen, oin japixe galduta dakat. Eta baldin badakizu, Bueno, eta katalana sartazen. Eta barkatu, ez. Segituan hartuko zen. Galegoa, neure etxean beti, bueno, amonaren etxean betian ikan galegoa. Eta benetako galegoa, ez, orain telebistan ikusten duzun hori. Ze Galizierak nire ustez asko du hitz egiteko modutik. Kalegia, bada hizkuntza, bada neurrendi batean ere tokian tokiko hizkera eta batez ere zerrolako azentua ematen dioten. Frantsesarekin topera zabiltzala katalana segituan hartuko duzu. Bueno. Segituan, Erdibide batez. Segituan, ez da erdibide segituan hartzen da. Bueno, kontua da, gaur Landerrek ekarri digula hizkuntzekin zerikusia duen datu kurioso bat. Atera denez, hizkuntza baino gehiago hitz egiten dugun, gainera gu behintzat ikusi dugu batzuk biterdi, bost tigerrek, baina hitz egiten dugunok, zartze prozesua polikiago daramagu, diotenez, eta gainera babes bat da gaunarentzako eta gaitasun kognitibo horiek, pixka bat mantendu alizateko, datu interesgarria iruditu zait, ez da ikusten dut gure erakarrita gainera, guzti honeko garela, irudienez agian, gehiago aguantatuko dugu mundu hontan guk. Eta nik uste dut azkenan hizkuntza aniztasunak, ez dakit zer eduki dezaken txarretik, atzo nintzo lehaga eduki genuen hementxe, EH Bilduko udalgintza arduraduna bera, eta esan zuen gauza bat oso zentzuzkoa dena, azken aldian ari digute, azken aldian zamarkadak daramazkigo dagoeneko alako dikotomia batekin, badirudi euskara ikasteak zuzenean supremazista batean bilakatuko zaitula, edo kontrakoa, nolabait motz edo, nola euskarak espazio asko hartzen digun, gure burmuinean badirudi ezin horrek kentzen digula inteligentziatik edo, medikoekin ikusten dugu, medikoak Euskal Herrian, euskaldunak edo onak izan behar dute, ezin da mediko euskaldun eta on bat izan. Ala dio, ala pentsatzen du alderdi jakin bateko pertsona bat, ez dut izenik esango, baina bere ibartarra da, eta bizi da Portugaleten, eta eneko deitzen da, abizen ez dut esango. Baina, bueno, hau da, barkatu, gaur, neko gainera esatez, baina, honintza oleak esaten zuen, sartu digutela alako faltsukeri bat buruan, alako gatazka bat hizkuntzen artean, eta dramatizatu, ez dela dramatizatu behar, azkenean hizkuntza aniztasuna aberastasuna da, bakoitzak ikusiko du ikasi nahi duen ala ez, ikasteko aukera duen ala ez, eta gaitasuna duen ala ez. Baina nik uste dut ez dela bi talde egin behar, baizik eta oraindik ere euskara ikasteko edo euskaraz hitz egiteko barkatu gai ez diren kasuetan, langile publiko horiei, bermatu behar zaiela aukera ikasteko, bakoitzak bere modura, bere ritmora, baina horrek aberastu baino ez du egingo. Nire iritziz. Ni guztiz ados nago, eta gainera orain iritsezkezkegun gatazka guzti hauekin ere jendea esfortzu handi bat egin duela orain arte perfil minimo dateratzeko bintzat euskeraz, pixkaia egiteko, eta orain iritsia momentu bat badirudi dena ahaztu zaigula, eta aurretik datozenek pentsatuko dute 5 urte zaian euskaltegi batean lanean egon diren pertsona batzuek, ez? Baita ere askotan diskurtso horrekin badirudi, banatu nahi goituztela bi eremutan, ez? Euskaldunak garenok, eta erdaldunak diren horiek, eta badirudi oso gutxi direla euskara ikasteko autu egitu duten erdaldunak, eta ez da horrela. Milaka lagun ditugu gurean egunero euskara ikasten saiatzen beraien maila hobetzen edo maila bat edukitzen, eta gutxi direla hor zain daudenak, herri batetik bestera, ateatzen duten bandotan ikusteko, honek, herri honetan, ludotekan euskara eskatzen ari dira, nola da posible, taska. Eta gero bestaldea dago horrena, kontuz. Eta da, zema dauden titulu batekin ez daukatinak ideia ere kasi euskaraz. Eta hori da meloi handi bat, Eta titulo horiek, esan edut, ze bat,
Bai. Ni, eta kezkatu naiz, egun hauetan ibili naiz, lagun batek eskatu zidan zebirako laguntzeko. Ahozkoa prestatu bertzuela eta. Nik esatu nion, nik uste dut ez duzula probatzen. Eta berari irakasleak esatu bentzen baietz. Nik esatu, probatzen bat moduzu, arazo larri bat daukagu. Behon daizula probatzen bat moduzu, titula izango duzu. Baina arazo larri bat daukagu, zei nik uste dut, zebi, ja... Titulit ez badakagu, eta... Ez da, ja zebi bat eskatzeko, begira, hortaz... Ja maila behar duzu, gutxieneko maila osaltu behar duzu. Bai, hortaz aritu naiz, justo asteburu honetan nire bikotearekin hitz egiten bera ari da orain euskaldun petoa da, badaki euskeraz guztiz, baina ari da orain ze bata ateratzeko euskaltegian eta aritu ginen hitz egiten, esaten zuelako eskenik badakit euskeraz hitz egiten eta nire alboan jesartzen denak osta hitz egiten du euskaraz eta datorren astean doa edo ez dakin doizoa azterketara, ja badijoa azterketara eta ni oraindik naiz gai ikusten azterketa hori egiteko eta aritu ginen hori komentatzen, ez? Nola azterketa horrek edo titulu horrek ez dizun bermatzen inundik inoera ez hizkuntza gaitasun hori. Ez, noski ez. Bueno, minimo, esan nahi dut. Ikasten duzu azterketa egiten. Hori ere, esan nahi dut, hortara, hau da, azterketa hori gainditzen bandi moduzu, dituzu gauza. Gehiago da, azterketa da arazoa. Niretzako ez da arazoa hizkuntza menperatzen duzun edo. Hau da, azterketa hori gainditzeko egia da, badakizulako. Hemen arazoa da, gaur egun, ahozkoa, prestatuta eta buruz ikasita eramatea daukazu. Bai. Hori da lehendabiziko arazoa. Eta ez da baloratzen... Eta ez dira galderak egiten. Improvisazio ez dago. Ez dago improvisazio horik ez dago. Hortaz, improvisazio horik ez badago, buruz ikasitakoarekin balio du. Eta testuan idatzidakoan gauza bera. Hortaz, azterketa eredua da hemen arazoa. Lehen atariko froga bat egiten zenean, euskaldun petoek asko sufritzen zuten. Bai, hori da. Ados. Baina gero beste probetan akaso ez zuten hainbeste sufritzen. Hau da, zuzentasuna atariko proba izurrai, hori ere pasa egin martzen. Ez zeukan zentzurik atariko proba horrek. Hor, euskaran zuzentasuna hor, bai edo bai jakin martzela. Ez dago, esan nahi dut, bai edo bai jakin martzen. Baina hori ere test moduko test galdera sorta bat zen, asko errepikatu egiten ziren urtetik urtera eta azterketatik azterketara, eta nik gogoratzen du nire burua, beste egin nuenean ega, beste azterketa guztia, atal guztiek eninduten bat ere kezkatzen, eta atarikoan egon nintzen buruz ikasten galderak. Claro, baina hor badaude gauza batzuk, zuk uste euskaldun petoa zarela, baina ez dakizkizunak. Hor dago arazoa. Baina euskaldun petoa izateak euriako janbean jakiteak bermatzen. Noski, jakin behar duzu. Eta eguraldi txakurra esan behar dela, gaztelerati datorrez, nik entzuen inoiz esango eguraldi txakurra, deskarte. Ez esango dago. Ostras, un tiempo de perros. Bai. Eta hori esan behar da, edo... Eta ala zen, erantzun zuzena eguraldi txakurra zen, eta esaten benga, horak ezin izan. Hori dago, esan edut, nik hor ikasi nuen, hori, testoi eskerrik hasi nuen hori. Baina euskaldun petoa izateko hori jakin behar duzu, hori galdetzen duzu. Euskara zuzentasunaz ari gara eta hizkuntza gaitasunaz ari gara. Ez gari gara esaten euskaldun petoa izateaz. Bi gauzak konfunditzen ditu. Eta hori da gauzat, hori da paradigma bat, hizkuntza guztetan errepikatzen dana. Zuk itzain dezakezu, bikain, kolokialki, izugarrizko solturarekin, baina puntu bateraino. Hoi da, baina puntu bateraino korpusa eta pixkat, gramatikalki eta ez duak. Baina horrek ez du zer ikusirik emeste gaitasunarekin, edo hizkuntza gaitasunarekin. Baina bai menperatzearekin. Hori da. Bi gauzak direlako. Horregatik diot, esan dut, netzako azterketa ereduan lehengoa batzuk kexu ez diren, oraingoa niretzako broma da. Bueno, baina ez dakita ados banago zurekin aiker. Lakoak iragarri zuen ezakita. Ja 2027tik aurrera edo abeko azterketak hori ikusiko dugu nondikan jotzen. Baina aldaketak izango dira eta saiatuko direla. Zaildu egingo dute. Saiatuko dira neurri batean egokitzen. Egokitzen erretete. Hoi da ezakiguna, Erreztuta dago, ni benetan nik febiatera nuenean broma bat iruditu zitzaidala. Broma bat iruditu zitzaidala. Oraintxe bertan egongo da baten bat etxan pentsatzen agen pizat pedantea zehala. Ez bai, sentitzen dut, ezin du izan,
jende batek esfortzua egitea, azterketa hori prestatu, eta sarreran galdetzea, da zuk zerri buruz idatzi duzu, nola zerri buruz idatzi duzu? Azterketa honetara idaztera gatoz, edo hitz egitera gatoz. Nola etxean prestatuta akartzuela? Nola da posible? Nuen ulertzen. Azterketa bada, Claro, baina hori da kontua, eta horretara ninduan lehen esaten nuenean, eta esaten kontra egiten izunean, Iker, uste dudalako, eta uste dut, agian berdinaz ari garela, baina nire Lekeitioko edo ez dakin nongo familiak zena izango gai inondik inora ere azterketa hori aprobatzeko, komunikatzeko eta azalpenerako askoz gaitasun handiagoa duela euskaraz, hau da, euskara menperatzen duela, naiz eta Euskaltzaindiak markatzen duen zuzentasun horretatik ez egin, baina, eta nik aurkitu ditut bidean, eta denok aurkitu ditugu, euskara inundik inora menperatzen ez duten irakasleak, administrariak, evidentemente, osasun langileak, politikariak, baina zure eta titulu hori badutena. Bai, baina zure familiarrak akaso ez dakik gramatikalki gauzak zuzen egiten. Baina espresatzeko gaitasun... Ja, baina horregatik diot, bi gauza oso desberdin dira. Espresatzeko oso gai izan zaitezke, baina gero zuzen idatzi behar dituzu testuak, zuzen esan behar dituzu gauzak. Akaso sortu horretzateke modu bat baitere, ezberdintzeko, esaten ez, gaitasuna eta ahalmena. Nik uste ongi dagoela, baitere akreditatzea batez pertsona batetza ikasten gaidana gaitasun hori, baina horrek ez dizu bermatzen, baina esandakoa ez dela gaizki hitz egitu duzulako, baizik eta hizkuntza egitura edo hainbeste ez duzulako menperatzen, baina izeteke hizkuntza horret, eta normalan esan nuke hizkuntza guztietan emango dela errealitate hori. Hori, bai, eta horretik, bi gauza oso desberdin direla, eta zuk titulurik izan gabe, akaso funtzio horietarako hizkuntza gaitasuna badaukazu, baina titulua duen batek akaso funtzio horietarako hizkuntza gaitasunak. Ez du, gero bigarren azterketa bat egon beharko lukela. Akaso, azterketa eredu aldatu behar da. Nik hor daukat oso harri. Hori bai, Euskaldun peto askok, sentitzen dut, baina zuek ere, animo, zuzen idazten, zuzen hitz egiten, eta hori guztia, ze zuzentasuna beste gauza bat da. Eta erregistro desberdinetan lan egin behar da, eta ja, esaten ari gara gaitasun altuko tituluak. Ez gara esaten oinarrizkoak. Gauza, oinarrizkoak ere ze broma diren askotan, ez? Ingelesezkoa barne, esan dut, ingeleseko oinarrizkoa B bat den hori, ez? Zer da hori? Esan dut, hori eskolan ikasi duzunarekin kasi atera zaitezke titulazio horrekin. Hori esan dut, ondo dago, ikasi baldin baduzu, baina mailak, Ni hizkuntzaren mailak asko kaskatzen hau. Hala ere, esango gu ez da hemen inkisizioa, Ez. Zerradean maite, denoi gerten zaigu askotan ez, baten bat akaso... Eta kaso ni naiz inkisidore xamarra euskararen kontuarekin, hori ere egia. Bai, baina denoi gertu zaigu 1000 aldiz eta minutu bakarra akagu lagunok barkatu, baina denoi gertu zaigu askotan, norbait elkarizatu eta euskaldun berri izan, edo ohitura handiez izan, eta esaten dut, aizu barkatu, baina eske nere maila nahikoa da. Hemen sekula ez dugun norbait... Kontrakoa animatu egin ditu. Hori da, beti. Gu gara edozein kasutan gauzak ongi egin barretu zenak. Eta gu gara lehenak hanka zartzen dugunak egunero. Eta gu gure artean, erraten diot inkisidorenak aso ni naizela, zer ni naizuekin askotan. Aizo, egia da, ni banaiz horrela, eta horregatik diot, hizkuntzaren kontua da, mailaren kontua. Bueno, ez dugu, orain 20 segunduan abe azterketa berria prestatuko, beraz, hemen utziko dugu, 15 segundu goitzeko 8:00 egun ona izan. Berdin. Informazioaren aria, naiz irratian. Begi lekuona. Egunon, goizeko 8:00 dira, ongi etorri naiz irratira. Torturatu batek lehen aldiz hitz egin du Gogorak memoriaren egunaren baitan antolatutako ekitaldi nagusian. Salva Badiola, egunon. Egunon Peia eta egunon entzuleo, Kixone Fernandezek biktimen mina berdina dela defendatu du, biktimarioa edo zein izaki. Ezin daitekela zati bat falta duen oroimena, eraiki esan du. Si queremos avanzar hacia la convivencia y a una sociedad mejor y reparada,
todas esas verdades tienen que estar recogidas, todos esos relatos. No podemos construir una memoria donde falte una parte. Entonces, no sé, creo que toda la sociedad en su conjunto tiene que repararse para realmente llegar a una convivencia memoriarekin egunarekin bat eginez, etxeratek ere gogora ekarri ditu dispertsioak eragindako 16 biktimak. Instituzioei beharrezkoak diren baliabide guztiak erabiltzea eskatu dute. Eta ostegun honetan Eusko Legebiltzarrak uko egingo dio Euskal Autonomia Erkidegoan lanbide arteko gutxieneko soldata propio baterako sindikatuek aurkeztutako herri ekimen legegileari. Tramitera ere ez dute onartuko, eztabaidari zirrikiturik utzi gabe Euskal Gehiengo Sindikalak 138.400 eta 496 sinadura bildu dituzten arren, gauza bere egin zuten irailean gutxieneko pentsioak aurrekontu bidez osagarritzeko, herri ekimen legegilearen Euskal Herriko pentsiodunen mugimenduak 140.000 sinadura baino gehiago bildu zituen arren. Bi kasuetan legezko baldintza guztiak betetzen zituztela baieztatu zuten Ganberako zerbitzu juridikoek. Eta aurkeztu izan diren 26 herri ekimen legegiletatik soilik 5 onartu dira bakarrik eta hauetako 2 sustatzaileek eskatzen zutenaren aurkako zuzenketekin. Bestelako kontu ekonomikoi dagokienez, Lab, SK, Steyla, Sene, Etxalde, Iru eta CLT, LKN sindikatuek salatu dute, 2 eta 3 langile artean hiltzen direla urtean Euskal Herriko basogintza sektorean lan arriskuen prebentziarako legearen 30. urteurrenean egin dituzte argi publiko datu hauek. Inko Iriarte Lab sindikatuko lan osasuneko arduradunak salatu duenez, lan arriskuen prebentziorako legearen urteurren honetan zerbait azpimarratzerik badago enpresen ez betetzea da. Y después de 3 décadas lo que podemos decir, o si algo podemos subrayar, es que lo que destaca es el incumplimiento de esta normativa por parte de las empresas. Eta Mercedes-Benz enpresak aurre ikusi du 2026an 132.000 bat ibilgailu ekoiziko dituela Gasteizko lehentegian. Hauetako 11.000 unitate gainera izango dira guztiz elektrikoak direnak, eredu berriaren lehenbiziko belaunaldia eta datu honek azken 2 urtetako produkzioa baino handiagoa da, hazkunde txiki baten seinale elektrifikazioaren bidean. Eta nazioarteari dagokienez, Lula da Silva Brasilgo presidenteak hasi berri den COP30 goi bileran esan du, gerran implikatutako gizenak kritikagarria dela COP30ean ez egotea. Quando tem compromisso com a verdade, a gente prova que o homem não tem nada que seja impossível para ele. O impossível é a gente não ter coragem de enfrentar desafíos. Lulak adierazi du gerra egiteko 2,7 bilioi dolar jartzea, baino klima aldaketaren aurkako borrokan 1,3 bilioi dolar jartzea askoz merkeagoa litzatekeela. Horrez gain gobernuei dei egin die Parisko akordioaren izpiritua mantendu eta klima aldaketaren aurka borrokatzeko. Eta Euskal Selekzioa Palestina partidarentzat 4 egun faltan, eserleku gutxi daude eskuragarri. 2000 sarrera inguru gelditzen dira besterik ez. Palestinako jokalariak gaur helduko dira Euskal Herrira. Euskal Herriko Unibertsitateak Palestinako selekzioa hartuko du Unamuno ikastetxe nagusian, prentsaurrekoan honen baitako ekimenak aurkeztuko dituzte gaur eta bertan izango dira Nabluseko Anaia Unibertsitateko kideak. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Errepietan bada nabarmentzeko jazoaren bat? Egunero bezala pegi ohiko autopilaketak ditugu Bilbo inguruan Leioan, Barakaldon eta Galdakaon. Eguraldiaren nondik norako guztiak, Iker Ibarluzeak. Giro ederrak jarraipena izango du astearte honetan, baina hegohaizea protagonismoa hartzen hasiko da. Goizean zeruari dagokionez berriz erdi eta goi mailako hodei dezente agertuko da, baina goizak aurrera ginala erdi mailakoek desagertzera egingo dute eta goi hodei zuriska batzuk soilik geratuko dira zeruan, eta hauek trabalik egingo ziotenez eguzkiari eguraldi ederra izango da, eta arratsalde partean ere antzeko joera errepikatuko da, zeruan goi hodei fin batzuk agertuko dira, hauek zeruari kolore zuriska emango diote, baina bat ere trabarik egin gabe eguzkiari eta eguraldi eder eta atseginak jarraipena izango du eguna amaitu bitarte. Aipatu bezala hegohaizeak protagonismo hartuko du, goizean jada bolada zakar batzuk utziko ditu, baina arratsaldean indarra hartzen joango da eta egunaren amaieran bolada oso gogorrak utziko ditu, bereziki lurraldearen ekialdean, beraz traba egingo du, gehien bat haizegunetan eta mendi inguruetan, eta hegohaize honekin temperatura minimoek eta maksimoek gora egingo dute, minimoak 5 eta 13 gradu bitartean errendituko dira, maksimoak Kantauriar isurialdean 18 eta 22 gradu bitartean
eta Goixurian 16 eta 19 gradu bitartean, temperatura freskoenak Araba eta Nafarroa erdialdean neurtuko dira, altuenak aldiz kostaldean. Jorraizburua teknikan azaroak 11 da, astelena. Informazioaren aria. Torturatu batek lehenbiziko aldiz hitz egin du Gogorak memoriaren egunaren baitan antolatutako ekitaldi nagusian. Ixone Fernandezek biktimen mina berdina dela defendatu du biktimarioa edozein izaki. Ezin daitekela zati bat falta duen oroimena eraiki ere esan du. 2005 urtean atxilotu eta torturatu zuen polizia Espainiarrak Ixone Fernandez. Gazako jasandako torturak Euskal Kriminologia Institutuak egiaztatutako 5.000 torturak kasuen parte dira. Astelenean hitz hartu du Mari Xabel Lasa, Juan Mari Jauregiren alarguna eta Amelia Matxinbarrena Diego Fernandez Montesen ilobarekin, biak etaren biktimak. Hirurek eman dute beraien bizipenen berri eta amankomuneko puntu batera heldu dira biktima guztien mina aitortzeko beharra salbuespenik gabe. Si queremos avanzar hacia la convivencia y a una sociedad mejor y reparada, todas esas verdades tienen que estar recogidas, todos esos relatos. No podemos construir una memoria donde falte una parte. Entonces, no sé, creo que toda la sociedad en su conjunto tiene que repararse para realmente llegar a una convivencia que deje atrás el pasado, lo que comentábamos antes, sin olvidarlo. O sea, se tiene que saber lo que pasó, aunque duela, aunque no nos guste lo que escuchemos. Bertaratuean txalo zaparrada jaso dute, egia guztiak jasotzeko aldarrikapenak. Aurretiaz jasandako torturen berri eman du. Y te bloquea en muchos aspectos y condiciona tu vida. Entonces, no solo tu vida, ¿no? La de tus allegados, tus amigos, tu familia. Entonces, ves que se sigue dando, que goza de una impunidad terrible, ¿no? Que incluso se premia a esas personas que han sido las ejecutoras, ¿no? Los torturadores. Eso te revictimiza y no te deja avanzar ni, por supuesto, hacer un proceso de reparación. Gainontzeko solazkidek empatia zeilatu dute Fernandezen kontakizuna. Amelia Matxinbarrenak onartu du min propioaren ondorioz ezin izan duela bestearen mina ikusi. Yo me recuerdo a lo mejor con 18 o 20 años, a mí me hablan de que han torturado a una chica. Yo en ese momento lo hubiese negado. O sea, esto no, seguro que es mentira, ¿no? Porque mi dolor, o sea, el dolor que sentía yo me impedía reconocer el dolor de otros y... Memoriaren egunarekin bat eginez etxeratek Gogorak ekarri ditu ere, dispertsioak eragindako 16 biktimak. Pausoak eskatu ditu Euskal preso eta ieslari politikoen senide eta lagunen elkarteak. Beharrezkoak diren baliabide guztiak erabiltzea eskatu dute, dispertsioak eragindako 16 biktimen errekonozimendu instituzionala gauzatzeko. Etxeratek deituriko elkarretaratzean izan dira ere EH Bilduko kideak, Pello Txandianok memoria inklusibo aldarrikatu du sare sozialen bidez, sufrimendu guztiak eta biktima guztiak aitortu eta errespetatuko dituena. Imanol Pradales EAeko lehendakariak berriz, herri memoriaren eraikuntza aldarrikatu du, demokrazia eta giza eskubideak ez daudela bermatuak eta garaiko akatsetatik ikasi berdela aldarrikatu du. Gertatutakoak ez du atzera bueltarik. Ezin dugu iragana aldatu. Baina gure esku dago haien mina arintzea, edo gutxienez ez areagotzea. Partidu Popularrak ez du Gasteizko Legebiltzarrak ala Gogora Oroimen Institutuak antolaturiko ekitaldietan parte hartu. De Andresen ustetan, garaiko eskakizun etikoak bere horretan mantendu behar dira, bestelako indarkeriekin nahasi gabe. Alderdi guztien arteko batasuna irudikatu duen hiriburu bakarra Donostia izan da, bertan izan dira PPko kideak. Eta esan, Ertzaintzaren bigarren sindikatuak Rosa Zarra poliziaren biktima denik ukatu du, eta larun batean Donostian jarritako omenezko planka kentzea eskatu du ere. Lakoak biktima izendapena emantzunean bezala, esan sindikatuak Rosa Zarra Ertzaintzaren biktima denik ukatu du. Ohar bitartez jakinarazi dute lotsagarria eta justifikazina dela biktima izendapena eman izana, sententzia eta froga berririk gabe. Donostiako udalari errekonozimendu ere bertan bera utzi eta larun batean jarritako plaka kentzea
eskatu diote. Esan sindikatuak gainera, garaiko bertsio ofiziala berretsi du, Rosa Zarraren aurretiazko gaixotasuna. Esan dut ere, historia helburu ideologikoekin idaztea kaskar dela eta ertzaintzari traizioa eginez eta Eusko Jaurlaritzaren neutraltasuna apurtuz. Informazioaren aria. Lurralde palestinarrak politikoki sakabanatzeko Israelen estrategia eragina izaten ari da iritzi publiko palestinarrean, Palestinian Center for Policy and Survey Research erakundeak egindako inkesta baten arabera. Genozidioa jasan duen Gazako herriak su-etenari aukera eman nahi dion bitartean, gero eta handiagoa da kezka, gorakada militarra jasaten ari diren Zisjordaniako herritarren artean. Aipatu erakundeak urriaren 28tik 25 egin zuen azken inkesta Zisjordania okupatuan eta Gazako zerrendan, eta esan bezala Gazatarren eta Zisjordanian bizi diren biztanleen arteko iritzien disonantzia islatzen du galdeketak. Israelek etengabe urratzen duen arren, datuok erakusten dute Gazatarrek nolabaiteko arintasuna hartu dutela eta honekin aurrera egitearen aldekoak direla. Aldiz, armada sionistak eta kolonoek Zisjordanian azkartu dituzten eraso eta sarekadek eragin zuzena edukitzen ari dira bertako herritarren pertzepzioetan, ziur asko Israelen ekintzen zigorgabetasunaren ondorio. Gaur-gaurkoz, Zisjordanian bizi diren palestinarren 15% bakarrik sentitzen da seguru eta babestuta, duela 2 urte populazioaren 48% zenean. Donald Trumpek sustatutako bake planak jasotzen duen babesa 60% da Gazatarren artean eta 47% Zisjordanian. Iritzi aldaketa hau deigarria da, azken hamarkadetan Gazatarrek izan direlako batez ere bakearekiko ezkorrago agertu direnak. 2 urte eta erdiko genozidioak eragin zuzena izan du iritzi Gazatarren aldaketa honetan. Inkesta egin duen erakundearen arabera, eta uste dute era berean Zisjordanian impunitatea areagotzen ari den okupazioak bertako palestinarrak jarrera erradikalagoak hartzearen erantzule nagusia dela. Bat datoz bi lurraldetako palestinarrak ordea, Israelekin normalizazio prozesu arabiarrak oroar arpuiatzean eta horrek iradokitzen du palestinarrek beren etorkizun politikoaren burujabe izan nahi dutela nazioarteko potentziek erabakikoaren menpe egotea baino. Hori bai, epe luzera begira soilik Gazako zerrendako biztanleen 42 eta Zisjordaniako 27 bakarrik uste dute su-eten honek bake iraunkorra ekarriko duenik. Ezkortasuna are handiagoa da akordioak datozen 5 urteetan estatu palestinar independente bat ezartzea ekarriko duen galdetzen denean palestinarren 70%ek ez baitu uste euren estatua gauzatuko denik epe horretan. Eta Ameriketako estatu batuen gidaritzapean Israelek eta Hamasek adosturiko su-etenetik hilabetera beste 3 palestinar hil ditu armada sionista Gazako zerrendan. Gatibu eta hilotzen trukek aurrera ginarren, Israelek nahi beste eta nahi eran urratzen jarraitzen du su-etena inolako ondoriorik gabe. Israelgo armadak 2 palestinar hil zituen astelen honetan dron lehergarri batekin Khan Yunis hiriaren ekialdean eta beste pertsona bat zerrendako hegoaldean dagoen Rafan. Indarrean sartu zenetik hilabete bete denean Israelek egunero urratu du su-etena eta gutxienez 271 palestinar hil eta beste 622 zauritu ditu beren tropek okupatzen duten eremua mugatzen duen eta palestinar asko euren etxera itzultzea eragozten duen lerro hori mugagabea zeharkatzen dutela argudiatuta. Hamasek berriro eskatu die nazioarteko bitartekariei Israeli presioa egin diezaiotela etengabeko urraketa hauek geldiarazteko, izan ere heriotzaz gain dozenaka atxiloketa izan dira eta oraindik zutik gelditzen diren etxebizitza asko eraisten ari dira. Era berean, Rafako mugako pasabidea askotan isten dute justifikaziorik gabe. Une honetan 200 kamioi baino gutxiago sartzen ari dira Gazan egunero, 600 izan zirenean adostutakoak. Halaber, erregaiaren blokeoak ospitaletako sorgailuen funtzionamendu normala, errepideen irekiera eta azpiegituraren birgaitzea eragozten duela salatu du Hamasek, eta baita makineria astunaren sarrera zailtzen ari dietela. Bien bitartean, modu zinez bitxian berretsi du Benjamin Netanyahuk su-etenarekiko duen konpromisoa. אנחנו נחושים לאכוף ביד ברזל את ההסכמים להפסקת אש עם מבקשי נפשנו, כמובן ככל שההסכמים הללו קיימים. Knesset Israelgo parlamentuan egindako hitzaldian Netanyahuk daukaten indar guztiarekin inposatuko dutela bake plan hau bere armadari erreferentzia eginez. Informazioaren aria.
Goizeko 8:04 Euskal Herriera itzuliaz esango dugu. Ostegun honetan bertan, Gasteizko Legebiltzarrak uko egingo diola Euskal Autonomia Erkidegoan lanbidarteko gutxieneko soldata propio baterako sindikatuek aurkezturiko herri ekimen legegilari. Une egokia da prozesu herritar hauek izan duten ibilbidea errepasatzeko. 1980 urtetik 26 herri ekimen legegile aurkeztu dira, baina soilik 5 izan dute ibilbidea garatzeko aukera. Eta gainera, hauetako 2 kasuetan sustatzaileek eskatzen zutenaren aurkako zuzenketak adostu zituzten. Ez usteko izugarririk ezean atzera botako dute EAJ eta PSren gobernukideek ziur asko PPren babesarekin, Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan gutxieneko soldata propio bat albidetuko luken langilearen estatua modifikatzea. Tramitea ere ez dute onartuko, eztabaidari zirrikiturik utzi gabe Euskal Gehiengo Sindikalak 128.496 sinadura bildu dituzten arren. Gauza bere egin zuten irailean gutxieneko pentsioak aurrekontu bidez osagarritzeko herri ekimen legegilearen Euskal Herriko pentsiodunen mugimenduak 140.000 sinadura baino gehiago bildu zituen arren. 2 kasuetan legezko baldintza guztiak betetzen zituztela baieztatu zuen Ganberako zerbitzu juridikoek. Lehenengo herri ekimen legegilea 1990ko irailaren 7an aurkeztu zuen Euskariak autodeterminazio eskubidearen alde eta gai hori onartezintzat jo zuten berehala gobernu alderdiek. 1989an Euskal Herriko eskubide sozialen gutuna plataformak herri ekimen legegile bat aurkeztu zuen, lanbide arteko gutxieneko soldataren 100% baliakidadean oinarrizko errenta bermatzeko eta gizarte bazterkeriari aurre egiteko. 2000 urtean onartu zen lehena izan zen EAJ, PSE eta PPren aldeko botoekin, baina oinarrizko errenta murriztuta gutxieneko soldataren 165 mugatuz. Elak, Labek, Esteilasek eta Esekak euren proposamena desnaturalizatu zutela salatu zuten ordukoan. Antzeko zerbait gertatu zen kontratazio publikoan klausula sozial jakin batzuk sartzeko herri ekimenarekin 2013ko urriaren 17an aurkeztu zen Gehiengo Sindikalaren eta 110.000 sinaduraren babesarekin. Kasu hartan ere euren interesen arabera moldatu zuten EAJak eta PSek. Eta beste 2 kasu aipatuko ditugu. 2015ean zaintza partekatuaren legea onartu zen EAJak, PPek eta UPyDek babestuta, PSE abstenitu egin zen artikulu askotan, eta EH Bildu aurka agertu zen tratutxarren eta desberdintasunen kasuan seme-alabentzako bermerik ez zegoelakoan. Bestalde, EAJaren oposizioarekin lehenik eta abstentzioarenekin ondoren onartu zen 2015ean frackingaren aurkako herri ekimen legegilea 103.000 pertsonek babestutakoa. Eta alakoak egun bakarrean izendatu du Edurne Egaña nekazaritza, abeltzaintza eta arrantza gaietako aholkularia Euskadiko kirolportuetako zuzendari postutik hendu ostean. Kirolportuetako erregaien eslipenen zalaparta eta bestelako irregulartasunen erdian Amaia Barredo sailburuak Edurne Egaña kargugabetu zuen. Hala ere, egun berdinean saileko aholkulari ere izendatu zuten. 2 lanpostuen artean ez da egun bakar bat egon soldata publikoa jaso gabe. Euskal Autonomia Erkidegoko kontuen auzitegiak begiz jota izan du Euskadiko kirolportuak azken auditoretzan erregaia zuzenean lehiaketarik gabe erosi zela jakinarazi da, ia 17 milioi euro gastatu direlarik 2001 urteaz geroztik. Edurne Egaña ere Zumaiako kirol portuaren arduraduna izan zen eta kargu publiko ezberdinak izan ditu administrazio publikoan. Jakinarazi dutenez ere, Egaña Zumaiako Uri Buru Batzarreko presidentea da. Eta aipatuko dugu, baita ere, sokamuturra eta bestelako zezen ikuskizunetan adingabek parte hartzeko EAJ eta PSren lege proposamena bertan behera ustea eskatu dutela sokamuturra ez, haiekin Euskan Banfed eta Gipuzkoa Antitaurina taldeek. Elkarteek salatu dute proposamena animalien tratu txarraren eta sufrimenduaren aldeko urratsa dela eta ez duela inolaz ere errespetua eta empatia sustatzen. Haien ustez, lege horrekin Euskal Autonomia Erkidegoa zuzenketen sustatzaile nagusietako bihurtuko litzateke. Uhartarazi dute lege proiektuak ez duela animalien babesa bilatzen, baizik eta haienganako tratu txarra justifikatzen duela empatia falta eta biolentzia sustatuz. Bestalde Getxon
sokamuturra ez taldeak herri ekimena abiarazi du udalak sokamuturrak eta animaliakin loturiko beste jaiak ezabatu ditzan 11.000 eta 400 sinadura eskuratu dituzte. Eta ertzaintzako 33 urteko gizon bat atxilotu du Igorren sexu erasoa egitea leporatuta. Segurtasun sailak jakinarazi duenez, erasoa igande arratsaldean gertatu zen udalerriko etxe bizitza batean eta ustezko erasotzailea egun berean atxilotu zuten. Poliziak ikerketa zabalik du gertatutako argitzeko eta ertzaintzak ez du oraingoz gertakariei buruzko xehetasun gehiagorik eman. Aipatuko dugu baitare bikotearen aurkako sexu abusuengatik 5 urteko espetxe zigorra jaso zuen gizon bat absolbitu du Euskal Autonomia Erkidegoko Auzitegi Nagusiak. Erasotutako neska adingabea zela erlazio afektibo sexuala izan zuen absolbitu berri duten gizonarekin. Sexu gehiegikeria egotzita fiskaltzak 16 urteko espetxe zigorra eskatu zuen eta Gipuzkoako epaitegiek ukatu zuen sexu gehiegikeria delitua modu jarraituan jaso zenik. Eraso bakarra hartu zuten aintzat 5 urteko espetxe zigorra ezarriaz. Errekurtsoa ezarri ostean Euskal Autonomia Erkidegoko Auzitegi Nagusiak ukatu du erasotutako emakumeak onespena baztertu zuenik. Bertan bera utzi du ere tratu txarren akusazioa. Epaia ez da behin betikoa eta emakumeak kasazio errekurtsoa aurkezteko aukera dauka. Eta indarkeria matxistaren aurkako eguna dela eta azaroaren 25ean Hego Euskal Herriko exekutiboek kanpaina bana jarri duten martxan. Emakundek borroka honetan inplikatzeko eskatuko dio gizarte osori eta Nafarroko gobernuak kanpaina ezkutuko indarkerien eta mikromatxismoaren inguruan jorratuko du. Aurtengo kanpainaren bitartez, gizarteari gogorarazi nahi diogu emakumeen aurkako indarkeria ez dela indarkeria pairatzen duten emakumeen arazoa soilik, gizarte osoarena baizik. Ez da zure arazoa soilik, gurea ere bada du izena Emakundek, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako Foru Aldundiekin eta Eudelekin abian jarri duen kanpaina. Kastelen honetatik azaroaren 25 bitartean egingo da telebistan, irratian, prentsa idatzean, sare sozialetan eta beste publizitate euskarri batzuetan. Gainera, kanpainan zehar azpimarratuko da 2 emakumeetik batek indarkeria jasan duela Euskal Autonomia Erkidegoan eta beraz erantzukizun soziala, komunitarioa eta instituzionala dela indarkeria matxistaren biktimei arreta eta entzutean. Kanpaina, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako 4.500 emakumeri egindako emakumen aurkako indarkeriari eta pertsonen arteko beste indarkeria mota batzuei buruzko inkestako datuetan oinarritu da. Euskadin bizi diren 16 eta 85 urte bitarteko emakumen 148,2 noizbait pairatu du indarkeria motaren bat bikotearen barruan edo kanpoan. 2 emakumetik batek. Salaketak kasuen 115 iristen ez diren arren, emakumen 180 dio indarkeria horren berri ematen diela lagunei, familiei, senidei, ingurune hurbilari. Nafarroako kanpainaren leloa egunerokoan ere ezkutatzen da indarkeria ikusaraz dezagun da eta modu okerrean kaltekabetzat edo ezain larritzat jotzen diren baina benetan generoan oinarritutako kontrol, desbalorarizazio edo diskriminazio moduak sortzen dituzten indarkeriak salatzea du helburu. Halaber, Nafarroako gobernuaren asmoa egunero entzuten, ikusten edo egiten dugunaren inguruko hausnarketa sustatzea da indarkeria modu horiek errazago detektatzeko eta horiek naturalizatzea saiesteko. Informazioaren aria. Goizeko 8:24 kontu ekonomikoak ere aipatu beharra dauzkagu goiz honetan, izan ere Lab, Eseka, Steilas, Sene, Etxalde, Hiru eta CGT sindikatuek salatu dutenez, 2 eta 3 langile artean hiltzen dira urtean Euskal Herriko basogintza sektorean. Lan arriskuen prebentziorako legearen 30. urteurrenean atera dituzte argitara datuok. Itxasolean. Hori oso modu grafikoan erakusteko hainbat enbor eraman dituzte Iruñeko Gazteluko plazara. Enborroien azpian maniki bat ikus zitekeen distantzia txikira motozerra bat zuena, baso sektorean bizia galdu duten langileak irudikatuz. Instalazio horren aurrean megafoniatik motozerra baten zarata entzuten zen bitartean pertsona talde bat jarri da pankarta baten atzean, patronal eta instituzioek gaixotu eta hiltzen gaituzte prekarietateak hil egiten du lelopean deialdia egin duten zentralek sinatuta. Hoien guztien izenean Inko Iriarte
San Bizente Lab sindikatuko lan osasuneko arduradunak salatu duenez, lan arriskuen prebentziorako legearen urteurren honetan zerbait azpimarratzerik badago, enpresen ez betetzea da. Y después de 3 décadas lo que podemos decir, o si algo podemos subrayar, es que lo que destaca es el incumplimiento de esta normativa por parte de las empresas. Ildo horretan, gogorekarri du Nafarroako gobernuak joan den udan argitaratutako txosten baten arabera araudi horren ezbetetzea 80% iritsiko litzatekeela enpresetan. Esto explica muchísimas cosas y esto explica la enorme accidentabilidad que estamos sufriendo en el herrialde. Horrek gauza asko azaltzen ditu azpimarratu duenez eta baita herrialdean jasaten ari diren istripu tasa izugarria ere. Todas estas faltas de medidas preventivas y de integración de la ley de prevención generan una gran cantidad de bajas por cuestiones laborales. Cuestiones laborales que las mutuas se encargan de no reconocer, llamar a estas bajas comunes. Y de ahí el enorme fraude que está generando la patronal con sus mutuas y también gobierno en relación al absentismo. Zifrek agerian uzten dute egoera. Izan ere, Iriartek azpimarratu duenez, azken 4 urte hauetan 10 pertsona hil dira baso lanetan, eta urtean 2-3 pertsona hiltzen dira nekez 1000 langile batzen dituen sektore batean. Datu hoien arabera, hilkortasun handieneko sektorea da, eraikuntza sektorea bera baino 10 edo 15 aldiz gehiago. Denunciamos que todas las medidas que está llevando a cabo el gobierno de Chivite hasta ahora son meramente recomendaciones y así está demostrado que no se hace prevención. Txibiteren gobernuari beharrezko neurriak aktibatzeko dei egin diote, baina neurrien eskaera ez dute soilik Nafarroara mugatu, Gipuzkoako eta Bizkaiko aldundiei ere proposamenak helarazi baitizkiete. Iriartek gogorarazi du herrialde hoietan baso jarduera intentsiboa dagoela eta bertako basoen 80% pribatuak direla, Nafarroan ez bezala non proportzioa alderantzizkoa izango litzatekeen. Eta aipatuko dugu baitaren Mercedes-Benz enpresak aurreikusi duela 2026 urtean 132.000 ibilgailu egoitziko dituztela Gasteizko lantegian. Hauetako 11.000 unitate izango dira guztiz elektrikoak, eredu berriaren lehenbiziko belaunaldia eta datu horiek azken 2 urtetako produkzioa baino handiagoak dira, hazkunde txiki baten seinale. Lantegiaren zuzendaritzak astelenean jakinarazi zizkien langilei aurreikuspen horiek. Aurten 2025ean 118.300 eta 80 furgoneta ekoiztea espero dute 2024ko 120.000 unitateen azpitik eta 2023ko 157.000tatik oso bera. Egoera hori automozio sektoreak bizi duen krisi orokorraren ondorio da, baina 2026erako susperraldi arina espero da. Hori lotuta dago ibilgailu elektrikoaren merkaturatzearekin urtearen lehen seigilekoan aurreikusita baitago. Horretarako geldialdi tekniko bat egingo du lantegiak abenduaren 20tik 2026ko urtarrilaren 4 bitarte instalazio berriak prestatzeko produkzio orokorra berriz urtarrilaren 12an jarriko da martxan. Era berean lantxanden antolaketa ere aldatuko da 2026ko urtarriletik aurrera gaueko txanda berreskuratuko da muntaketa eta pintura sailetan 3 txandako lan sistema ezarriz. Muntaketa finalean berriz 2 txanda mantenduko dira goiz eta arratsaldez. Eta Lakuako exekutiboak 2026erako prestatu duen aurrekontuen proiektua aztertu duela sindikatuak eta ondorioztatu du, ez direla aurrekontu edakorrak Noeldean ju, Ogasun eta Finantza Sailburuak iragarritakoaren kontrara. Hala adierazi du Aitor Murgia azterketa bulegoko arduradunak, izan ere Lakuak 0,1%ko igoera iragarri badu ere aurrekontuek 1,3%koa baino ez dute jasotzen elaren arabera. Osasungintza edo hezkuntza bezalako partidetan handitzerik ez dagoela gaineratu du ela sindikatuak. Arlo hauetan itunak aurreikusten badira ere ez dute balio zerbitzu publikoek jasatzen duten okertzeari aurre egiteko. Alderdiekin negoziatzeko fasean ez du konponbiderik ikusten sindikatuak. Murgiak nabarmendu du Pradalesek argi utzi duela peperekin duela akordioa lortzeko adostasun handiagoa eta era berean prestutasun horrek argi utzi duela 2026erako aurrekontuen benetako proiektua zein den. Informazioaren aria. Eta nazioartera begirare jarri beharra dugu, izan ere konpromisetara heltzeko aukera apalekin hasi da Brasilgo COP goi bilkura, Ameriketako eta Estatu Batuek ala Txinak muzin egin diote klimen baitako goi bilkurei eta bertaratu direnek erabakiak hartu beharko dituzte. Egoi Belategi, egunon. Egunon Pei, egunon entzule guztiak. Brasilgo presidente Luis Ignacio Lula da Silva
Hasi berri den COP30 goi bileraren irekiera ekitaldian gogor kritikatu du gerran inplikatutako gizonak ez egotea COP30ean. Beritzetan defentsa gastuak handitzen dituzten Estatu Batuak eta Europako herrialdeak garapen bidean dauden herrialdei laguntzea baino askoz ere gehiago inbertitzen dute gerra gastuen inguruan. Quando tem compromisso com a verdade, a gente prova que o homem não Lula adierazi du gerra egiteko 2,7 bilioi dolar jartzea baino klima aldaketaren aurkako borrokan 1,3 bilioi dolar jartzea askoz merkeagoa litzatekeela. Horrez gain gobernuei dei egin die Parisko akordioaren espiritua mantendu eta klima aldaketaren aurka borrokatzera. Era berean, Lulak salatu du negazionistak porrot egitera eramateko beharrezkoa dela eta klima aldaketaren desitxuratze hori sustatzen dutenak geldiarazteko eskaera luzatu du ere. Berotze globalari buruzko gezurrei aurre egitea ezinbestekoa da Lularen arabera. COP30ean 170 herrialdetako ordezkariak parte hartzen dute eta goi bilera azararen 21 arte luzatuko da. Ekintza klimatikotik kanpo geratzen diren herrialdeak Simon Still, Nazio Batuen klima aldaketari buruzko hitzarmeneko idazkari exekutiboaren arabera, ekonomia eta inflazio krisia jasango dituzte. Colleagues, welcome to that future. The emissions curve has been bent downwards. Erregai fosilen murrizketa, finantzaketa eta egokitzapenari buruzko adostasunak lortzeko eskatu du Stilek eta nazioarteko lankidetzaren beharra azpimarratu. Simonen mezuari jarraiki 2030erako, 2035erako barkatu, herrialde garatuen lidergoarekin klima aldaketaren biktimak diren herrialdentzako 1,3 bilioi dolarretako laguntzak lortzea ezinbestekoa dela esan du. Eta aipatuko dugu baita ere, bukatu dela Ameriketako Estatu Batuetako gobernu krisia edo gobernu itxiera, horren atzean den elementurik nagusienetako bat bada, aireportuetan egon den gatazka, masiboki gelditu dira bertan bera 11 hegaldi Estatu Batuetan eta horren ondorioz azkenean errepublikanoek eta demokratek akordioa sinatu dute. Administrazio federala 40 egunez itxia egon ostean, berriro ere zabaltzeko eta aurrera egiteko aurrekontuekin hauei. Hala da bai, errepublikanoek ordezkarien ganbera eta senatua kontrolatzen badituz ere, orain arte senatuan ez zuten gastu lege bat aurrera ateratzeko beharrezko 60 botoak. Administrazioa zabalik mantentzeko akordioa urtarrilaren amaierara arte luzatuko da, ordurako ez badago adostasun berririk, itxera federal edo shutdown berri bati egin beharko diote aurre Estatu Batuarrek. Aldez aurretik 14 bozketa hutsegin ostean joan den igandean lortutako akordioak aurreikusten du itxieran zehar kaleratutako langile federalak berriz ere lanean hastea, era berean bazerdu egin du Donald Trump presidenteak egindako mehatxu eta funtzionarioek azkenean 40 egun hauetan jaso ez dituzten soldaten atzera eraginezko ordenketak jasoko dituzte aurreko itxieretan garratu bezala. Era berean elikagaien kupoien programaren finantzaketa ziurtatzen du akordionek 2026aren amaierara arte. Dena den pandemian zehar, Obamakerrean sartutako osasun laguntza egiturak akordiotik kanpo utzi dituzte. Izan ere, eragin sozial nabarmeneko itxialdi federala izan da 40 milioi laguni baino gehiagori eragin diena. Dena den, ez dira murrizketa sozial gogorrak errepublikanoek eta demokraten akordioa behartu dutenak aireportuetan izandako atzerapenak baizik. I don't really care what your political persuasion is, but you should really call your senator. Because I'll tell you. Gisa honetako momentuak errepikatu dira herrialde osoko aireportuetan, hegazkinetako zerbitzariak bidaiariei eskatzen euren senatariekin harremanetan jartzeko euren abaitzen atzerapen eta kantzelazioen ardura. Eta Frantziako justiziak baldintzapeko askatasuna mandio Nicolas Sarkozy, estatu frantseseko presidente izandakoari, Lasanteko espetxean 20 egun eman ostean. Bai, Sarkozy 5 urterako zigortu izan zen, hasiera batean Libiatik etorretako diru irregularrarekin bere hauteskunde kanpaina finantzatu izana leporatuta. Epai hori dena den auzitan jarri du eta apelazio prozesua 2026an egingo dela aurreikusten da. Epaiek ezarri dioten baldintzen artean daude, ezin izango duela justizia ministroarekin, Jegal Dagmaninekin harremanik izan, eta ezin izango du Frantziako estatutik irten. Du code de procédure pénale, c'est une étape
Sarkozyk kartzelatik egin zuen irtera, atzo arratsaldeko 3 pasata, fiskaltzak berak ere alde egin du baldintzapeko askatasunaren alde, baina kontrol neurriak eskatzen ditu. Sarkozyk ezingo du harremanik izan lekukoekin, ez da kasuan inplikatutako beste pertsona batzuekin ere. Bideokonferentzia bidez egindako saioan Sarkozyk adierazi du inoiz ez duela onartuko Muammar Gaddafiren gandik finantzaketa eskuratu izana eta kartzelan izandako esperientzia ikaragarria eta oso gogorra izan dela dio. Bere hitzetan, Lasanteko funtzionarioek kalitate humano aparta dute, haiei esker, amesgaizto hau jasangarri bihurtu diotela esan du. Presidente ohiak gehitu du, egia garai izan dadin borrokatzen jarraituko duela, eta salatu eskandalu judizial baten biktima izan dela eta bere aurkako prozesua jazarpen politiko modura definitu du. Guzti hauekin alditu behar du, eskerrik asko gai. Gero arte. Kirol aria, naiz irratian. Goizeko 9:25 gutxi, kirol kontuetan, aipagai bakarra, Euskal Selekzioa Palestina partidarentzat 4 egun faltan, eserleku gutxi daude eskuragarri. 2000 sarrera inguru gelditzen dira, besterik ez. Lander Martínez, egun hon? Egun hon, eta entzulo guztioi ere, bai, Iago Barrasatek zuzenduko du Euskal Selekzioa, Mikel Labakaren laguntzarekin. Azken honek konpromezu gehiago eskatu die klubei. Klubei ere ulertuarazi nahi diegu, konpromisotaz hitz egiten nahi gehala eta Euskal Selekzioak aurrera egingo baldin badu, klubek ere konpromiso hori hartu behar dutela eta beste selekzioekin jutie onartu eta inkluso bultzatzen duten era berean Euskal Selekzioa indartzeko ere behaien ale hori eta behaien bultzada hori jarri behar dutela. Eta Larun batean, zelaian izango diren bat jokalarik partidakiko ilusioaren berri eman dute. Inigo Ruiz de Galarretak esan du Euskal Selekzioarekin estreinekoz jokatzea ametsa dela eta aurkaria herri palestinarra izateak jardunaldia bereziago bilakatzen duela. EHUk Palestinako selekzioa hartuko du Unamuno ikastetxe nagusian. Prentsaurrekoan, honen baitako ekimenak aurkeztuko dituzte gaur eta bertan izango dira Nauluz An-Naja unibertsitateko kideak ere. Guzti hauekin gelditzen gara, eskerrik asko Lander. Astelehen honetan hasita azaroaren 23 bitarte ospatuko da aurtengo Literaktum, letren jaialdiak bakardadea eta nortasuna izango ditu hizpide nagusi eta gonbidatu ugari izango dira Donostian. Garazi Castaño. Hitzak eta literatura beste hainbat diziplinarekin hasten ditu Literaktum jaialdiak. Donostia hitzekin jolasean dabiltzanen topagunea bihurtuko da urte berri batez astelehen honetatik aurrera. Niaren oihartzunak bakardadea eta nortasuna aro globalean hautatu dute antolatzaileek aurtengo lelo gisa. Solasaldiak, erakusketak, bertso saioak, antzerki emanaldiak, egitarau oparoa osatu dute antolatzaileek. Horrekin batera, aurrentzako eskaintza ere prestatu dute jaialdi osoan zehar izango den Literaktum txikiaren baitan. Izen handiko programa izango da Alaber, Juan Jose Millas, Eider Rodríguez, Laura Txibite, Arantxa Urreta Bizkaia, Caris Davis, Samantha Shevlin, Lourdes Oñederra, Julen Apella, Ignacio Martínez Pison eta Belen Gopegi jaialdian izango dira besteak beste. Horrez gain eta azaroaren 12an lehen aldiz ospatuko den Euskal Ilustrazioaren egunarekin bateginez, Euskal Irudigileak elkarteak eta Donostia Kulturako 20. mendeko Euskal Ilustrazioaren aintzindarietako baten erakusketa ekoiztu dute. Ignacia Zabalo, 1905, 1929, nor nahi. Aste arte honetan aurkeztuko dute prentsaurrean. Patuko dugu baita ere, hizkuntza gutxituen kongresuare aurre ikusten dela, Etxepare Euskal Institutuak frankofoniaren eremuan, hizkuntza gutxituek dituzten erronketaz hausnartuko du, Sorbon eta Sorbon Nubel unibertsitatekin lankidentzan antolatutako ekitaldian, 9 unibertsitatetako 20 hizlari bilduko dituzte. Topaketak Etxepareren 15. urteurrenarekin egiten du bat, helburuak frankofoniaren eremuan dauden hizkuntza gutxituen erronke zaritzea da. Euskarak paper garrantzitsu bat jokatuko du, baina tartean ere badira Guyana frantseseko hizkuntza indigenak, bretoiera edota Antilletako kreoilera. Frantziako liburutegi nazionalean egingo da topaketa Parisen azaroaren 19an Irene Lazarraga Etxepareko zuzendariaren hitzetan, Kongresua Parisko Bihotz Akademikoan egiteak
balio handia du egoera diglosikoan dauden hizkuntzen funtzio soziala eta hizkuntza aniztasuna ikusarazi eta aldarrikatuko dituztelako bertan. Eta aipatuko dugu baita ere Euskadiko orkestrak bertako musikariekin aritzeko aukera emango diela berriro ere 132 abeslari ez profesionalei Abestu Euskadiko orkestrarekin programaren 2. edizioan. Izena emateko epea abenduaren 4 arte egongo da zabalik orkestraren webgunean eta abenduaren 15ean iragarriko dute zein kantari aukeratu dituzten. Hautagaiek gutxieneko musika prestaketa izan behar dute eta partiturak irakurtzen jakin behintzat. Aurreko 2 hilabeteetan 10 entsegu kolektibo egingo dituzte Ricardo Fritzaren zuzendaritzapean emango dituzten kontzertuak prestatzeko. Eta Gabonetako eredu kontsumista zalantzan jartzeko oparirik gabeko Gabonak musikala estreinatuko dute abenduaren 6an Saran. Hilabete baino zerbait gehiago falta da egu berrietarako, baina ziur gurasoren bat edo beste hasi dela jada jostailu aldizkariei edo telebistako iragarkiei arretaz begiratzen seme alabei zer oparitu ez dakiela. Hor konpontxe elkarteak eta eskola musikek bestelako oparia ondo dute familientzat. Oparirik gabeko Gabonak musikala Gabonetan umorea eta musika ere opariak izan daitezkeelako. Abenduaren 6an egingo dute estreinaldia Saran, sarrerak dagoeneko salgai daude helduentzako 8 eurotan eta aurrentzat 6 euroan. Eta horrez gain, abenduaren 12an Irunen ere birritan emango dute musikala, 5etan eta 7etan. Badator Hernani komik. Hernaniko zer? Victor Hugoren drama historiko ospetsua? Iraultza erromantikoaren leherketa markatu baitzuen. Honako honek erromantikotik bazeukan bai, baina dramatik gutxi. Izen bereko Josep Verdiren konposizio arrakastatsua bestela? Venezian estreinatua, historiako lehendabiziko opera grabatua izan dun. Otz. Ze hostia ospatuko da orduan azaroaren 21 eta 22an Hernaniko atsegindegi plazan. Jakin nahi, tira. Hernani komik, 4. edizioa aurten. Aurkezpenak, erakusketa, azoka, kontzertuak, zirriborroka, bertso marrazki afaria, sariketa, latza. Zatoz, zu ere, Hernanin azaroaren 21 eta 22an. Antolatzailea, Hernaniko udala. Burdindegi honek euneko pinu zerrautzezko peleta dauka. Eta aholkularitzarik onena pelete estufetan eta premia bakoitzera egokitutako zu egurrean. Alkain Hondarribia eta Algain Astigarraga. Erantzunik profesionalena hauetan ere bai. Iturdinegia, tresnak, laneko arpa, eraikuntza materialak, pintura... Bai, Alkainen! Azaroaren 6tik 16ra, Ariak, erresistentzia historioen zinemaldia. Dokumental emanaldiak, solasaldiak, musika eta askoz gehiago. Hernaniko kulturarteko plaza feministan. Informazio gehiago ariak.hernani.eus. Hernaniko udala. Euskotrenek jakinarazten du. Asteburu honetan planik baduzu, Euskotren duzu. Gaueko zerbitzu bereziak larunbatetan kezkarik gabe gozatzeko. Informa zaitez ordutegiei buruz Euskotrenen webgunean edo gure aplikazioan. Euskadi ondo mugitzen da. Euskotren, Eusko Jaurlaritza. Informazioaren aria. Goizeko 9:00 gutxi pasatxo, heldu zaigu analisi mailaren tenorea eta astearte goiz honetan zuzendarien txanda izango da. Hemen dauzkagu gurekin Iñaki Soto, Garagunkariko zuzendaria eta Ainhoa Jauregi, Hamaika Telebistako zuzendaria. Egunon. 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 Oso ondo. Animatuak. Bai. Akaso animorako arrazoi ere izango da, larun bat honetako zita, Euskal Selekzioa Palestina partidaz hitz egiten hasiko gara goiz honetan, eta jakin edu, irrika berezirik edo baute duzuen? Bueno, irrika han egongo gea, Irrika edo simbolikoki badu bere esanaia, eta bueno, jendearen parte hartzea edo elkartasun hori ikustea edo nabaritza bintzat, poztekoa dela iruditzen zait. Bai, beti dira bereziak.
selekzioaren partidek beti daukate zerbait, gero emaitzaz aparte, ez bakarrik deportiboaz, baizik eta jende asko juten den, gutxiago, eta oraingoa oso berezia izango da zuzen ere Palestinaren kontra jokatuz, elkartu egiten dialako bi eskaera oso logikoak, bat handia mundiala eta oso eta vitala ere esango nuke, dela genozidioaren kontragotea eta herri palestinarraren alde jartzea, eta elkartasun hori erakusteko ze aukera ona izango da larun batekoa, eta bestetik ere ofizialtasuna eskatu beharko dugu, ez? Esan beharko dugu bestea bezala nahi dugula izan, eta ez gehiago eta ez gutxiago. Gero zelaian jokatuko dugula eta galdu dira bezingo dugula, baina beste bezala nahi dugula izan. Euskal Selekzioa Palestina partidarentzat 4 egun faltan, eserleku gutxi daude ere eskuragarri, 2000 sarrera inguru gelditzen omen dira, besterik ez. Jakoba Arrasatek zuzenduko du Euskal Selekzioa Mikel Labakaren laguntzarekin, honek konpromezu gehiago eskatu die klubei. Klubei ere ulertuarazi nahi dugu, konpromisotaz hitz egiten nahi gehala, eta Euskal Selekzioak aurrera egingo baldin badu, klubek ere konpromiso hori hartu behar dutela, eta beste selekzioekin jutie onartu eta inkluso bultzatzen duten era berean, Euskal Selekzioa indartzeko ere behaien ale hori eta behaien bultzada hori jarri behar dutela. Eta Larun batean zelaian izango diren hainbat jokalarik partidarekiko ilusioaren berri eman dute. Iñigo Ruiz de Galarretak esan du Euskal Selekzioarekin estreinekoz jokatzea ametsa dela eta aurkaria herri palestinarra izateak jardunaldia bereziago bilakatzen duela. Euskal Herriko Unibertsitateak Palestinako selekzioa hartuko du Unamuno ikastetxe nagusien, prentsaurrekoan honen baitako ekimenak aurkeztuko dituzte gaur eta bertan izango dira Nabluseko Annaia Unibertsitateko kideak ere. Partida honen testu inguruaren berri izateko gurekin da Patxi Gaztelumendi guere baiko kidea, egunon? Egunon, bai. Gaurko ere ez da edonolako eguna, eguerdi honetan dator Palestinako selekzioa Loiuko aireportura, zer espero duzue? Azteko harrera beroa, ongi etorri ofiziala, esango dugu, herritik herrira, herritarren artekoa, kirolarien artekoa, eta nolabait Euskal Herria ere munduan jartzen du, ez? Europako lehen nazioa da Palestinak jokatuko duena. Aste honetan Euskal Herrian hasi Katalunian jarraitu eta Palestinak hainbat konpromisu ditu, kirol mailakoak. Eta alde horretatik egindan lanaren emaitza ere bada, eta horre aipatu behar da, Euskal Futbol Federazioak hartu duen konpromesua, Euskal Taldek ere 11 hau eta konbokatoria honetan nola jokalari aukeratu eta jarri dituzten disposizioan, zelaiak eta instalazioak utzi dira, Palestinar komunitatea erabat implikatuta dago hasieratik, kontaktuak egiten harremanak, dena mugitzen, kulturalki eta sozialki eta politikoki ere bere esan nahi izan dezan, eta alde horretatik uztartu dira herri ekimen ugari eta instituzioak eta mundu guztia jarri da horretan, edabideak, elkarteak, eta enbaita izango da, ziurazki San Mamesen inoiz egon den ikusle kopuru handiena izango dela, bai Euskal Selekzioaren partidetan, baina ikusteko dago San Mamesek ere inoizko jendetza handiena batuko duela bere baitan larun bat historiko honetan. Ez dakit, horre aipatu dugu 2000 basarrera besterik ez direla gelditzen, noizbait akaso gertatu izan da San Mames 100ean betetzea? Futbolean ez behintzat. Frantzi mundu mailako rugby selekzioak egon zirenean, sekulako betekadak egon ziren, orduan Bilbon bizizan genuena kirol mailako segurazki ekitaldirik handiena izan zen, nahiz eta rugbyak Bizkaiko hiriburuan ez duen horremesteko jartuna izan inoiz, rugby zelai txiki batu daude errekalden eta, baina ez da kirol Getxon edo Hernanien edo Donostian edo zer esanik ez, Baionan edo Miarritzen izan daitekena, baina futbolari dagokionez hor gaude ez, atzpuntekin ikutzen iaia inoizko ekitaldi jendetsuena izan daitekena, bai.
Eta pozik horregatik. Larun bata simbolismo eta aldarrikapen handiko jardunaldia izatea espero da, horren adibide ere partida aurreko martxan, nolakoa izango da hau? Bueno, izango da martxa bat elkartasuna, eskubideak eta herri baten aldarrikapenak batzen dituenak. Kirolak batu gaitu, kasu honetan bi selekzio, Euskal selekzioa, oraindik ofiziala ez dena, eta Palestinako selekzioa, genozidio baten erdian, bere liga bertan bera utzi, eta erbestean entrenatzen duena, sekulako emaitzak lortu ditu Afrikako kopan zein Arabian, ez du lortu mundialera zaikatzea, baina momentu honean dago. Esan behar da ere, Palestinak jokalariak ere aurretik eman dituela genozidorek, eta oso egoera konplexuan datozela Euskal Herria, datozela Europara. Tartean dago Jaser Hamet, gure laguna, Euskal Kirolaria, gaztetan atletiken ibilitakoa, gero hainbat ekipotan, Portugalete izan zen Euskal Herrian jokatu zuen azken ekipoa, eta gero Arabian ibilia batetik eta bestera. Egun Katarren dago talde batean, bere anaiarekin, Jamilekin batera, eta bera atzo heldu zen, eta bera ere oso unkituta dago, duela 5 urte adierazi zuen Euskal Selekzioaren aldeko ekitaldi batean San Mamesen bertan, bera meta izango zela bi selekzioak elkartzea, eta lortu dugu, hori ere, lortu dugu, eta gauza gehiago lortzeko sortu gara. Hain zuzen, zentzu horretan gauza gehiago lortzeko, ofizialtasuna lortzeko, esaten zenuen Euskal Herria munduan jartzen duela jardunaldi honek egiten dela, edo zein xetasun edo, nazioartearen begiradapean, ez da? Bai, eta alde horretatik, kirola beti izan da herri batentzat, nazio batentzat gauza importante bat, ez? Dauzkagun jokalariak, dauzkagun kirolariak, dauzkagun kirol frogak ere, daukagun zalegoa, ez? Bai txirrindularitzan, bai futbolean, marka egiten du horrek, ez? Eta gaur egun nation branding bezalako kontzeptu bat geure hartu behar dugu, geure koloreak, geure hizkuntza, geure aldarriak, geure kantuak, eta gure elkartasuna, ez? Horrek nolabait arrotu behar gaitu, eta pentsatu behar dugu naziogintzan aurrera egiteko, eta munduan zerbait izango bagara, edo munduan iraun nahi badugu, kirola ere erreferentzia dela, ez hemen bakarrik, ez belaunaldi gaztentza bakarrik, baina kirolak mundu bat mugitzen du. Atzo bertan adibidez zume bat ematearren, kafean tokiko arduradunekin egon nintzen. Eta beraiek, jakin orduko, ia, oharkabean, Palestinak eta Euskal Herriak elkarrekin jokatu behar zutela, beraien gau horretako, larun bat honetako, sarrera guztiak agortu zitzaien, ordenadorea ia blokeateraino, eta zuten, zerako akontezimendua den hau, belaunaldiz sortu duen zirrara gogoa eta ilusioa. Eta hori, bizi da, taupada horiek Bilbotik arago joan dira, eta estadioan daude, eta atletikek egin zuen beromenaldia, kalean egunero ikuste ditugu, afitxak, gogoa, sarrerak saldu dira, milaka bufanda saldu dira, elkartasunezkoak, eta igandean San Mamesen esaten zen bezala, biak jokatuko dute etxean. Bai Euskal Selekzioak eta baita Palestinakoak ere. Hain zuzen, naiz eta garan izan dugu, Mikel Labaka, bertan aipatzen zuen herriaren eskaera eta bultzada behar dela, nola ikusten duzuzuk hau? Bueno, esan behar dut, azken 5 urteotan, gora beratzua izan dela, duela 5 urte sortu zen gu ere bai, 2020an, eta Eurokopak San Mames hartu behar zuelako Espainiako etxe bezala, pandemia tarteko eta bestelako dinamika soziopolitikoak tarteko, azkenean Espainiak ez zuen jokatu eta Eurokopa esen Bilbora heldu. Urte horretan bertan, Elustondok, Euskal Futbol Federazioko presidentea zenak, bizita egin zuen FIFAn eta UEFAn, eta eskari hauti zuen Euskal Selekzioaren arteko lehenago federazioko klub eta ordezkaritza guztiak aho batez eskaera hori egin zuelako.
Gerora, federazio aldaketa egon zen, futbolean bederen, eta oztu egin zen guzti hori. Orain berriro, lehendakari berri bat, zuzendaritza berri bat dauka, helburu horrekin sortu zen, eta aurkeztu zen, Euskal Futbola mundura lemapean, eta urratzak emateko borondatea agertu du. Eta beste kirol batzuetan ere, berriki, Gernikan egon gara, Nazioen Ligan, Jaiadai Nazioen Ligan, zesta puntan, datorren astean berriz Bilbon dauzkagu, bi frontoitan, Bilbon eta Barakaldon, eta modalidade ezberdinetan beste Nazioen Liga bat daukagu, Mexikon daude frontbalekoak, sokatirako munduko txapelketa izan genuen getxon, mendizaleak, bai Araba Bizkaia eta Gipuzkoako Federazioa eta Nafarrokoa eta iparraldeko klub batzuekin Euskal Herriko mendizaleon biltzarra sortu dute, Euskal Selekzio bezala parte hartzen dira, ari da trailetan mundu mailan, kajakean, padelean, badira ja zantzuak norabide horretan. Egia da ere, Madrilen diputatuen kongresuak onartu zuela kirol berri eraldatua eta hortik adibidez pilotaren aukera sortu zen eta bueno, kirol zuzendaritzak onartu behar izan du, eta oraindik badaude bestelako traba batzuk, baina ari gara. Aukera horiek baliatu behar ditugu, adibidez surfean, adibidez txirrindularitzan, sustraituta daukaten kirol horiek izan ziren, lege horri barniza edo molde eman ziotena, eta orduan argi dagoena da, giro hori eta egunotan sortzen ari den giro hau, gauzatu behar dela eta indartu behar dela, uspotu behar dela. Eta alde horretatik, bai instituzioak, alderdi politikoak, federazioak, kirolariak, kirolzaleak, herria oroar, elkarrekin eta bat bitu behar da. Bide horri bat zehaztu eta lorpenak ekarri. Eta horrek gero beste emaitza batzuk izango ditu. Ze herri honi aukerak ematen zaizkionean gauzak egiteko baliatu eta gero emaitza ere askoz hobea izaten da. Eta kirola izan daiteke ziurazki, eta hau iritzi personala da, bai herri honen gako asko eta korapilo asko askatzeko bidea ziurrenik. Guzti hauekin gaditzen gara, Patxi Gaztelumendi, guere baiko kidea, mila esker goizonetan gurean izategatik. Bai, mila esker zuei ere, eta adiz, ia egunero zerbait egongo da partida honen inguruan. Bai, adi egon beharko dugu ezinbestan, eskerrik asko. Eta aipatuko dugu, zuekin horra, aipatzen genbiltzan futbola, bai, bueno, ez dugu hainbestetan aipatzen kirola, baina bai aipatu genezake kirolak duen bestelako dimentsio hori, eta kasu honetan futbolak mugiarazten duen pertsona kopurarekin eta futbolak duen eraginarekin zer esanik ez. Aipatzen zuen, marka sortzeko baliabide gisa futbola eta partida ubera, esaten genion Gaztelumendiri, munduko begi guztiak Euskal Herrira begira izango direla, zakit estenatoki paregabea naziotasun aldarrikatzeko, pentsa genezake? Bai, azkenean futbolak beti, masa handiak mugitzen ditu, eta seguruna da, beste hizkuntza batekin edo beste modu batera iritsiko ez ginaken lekuetara iristeko modu bat. Ni naiz oso futbolzalea, baino kontziente naiz, daukan eraginak bai hemen eta bai nazioartean. Orduan larun bat honetakoak badukiko du bere reperkusioa, Miramarren egon ginen lehengoan, eta Gazako bikote bat zegonan, eta esate ziguten, han elektrizitate gabe daude, baina baita edo zer, erabiliko dituzten baliabide guztiak partida ere ikusteko, ez? Osea, badago esaten genuen Euskal Selekzioaren ofizialtasunaren aldarrikapena dago batetik, baina ez dugu aztu behar baita ere Gazan gertatzen ari dan kontrako aldarria ere badala. Orduan, bi gauzak nahastuta, eta bai, esan dezuna narira, futbolak badu indarra horretarako, eta bada beste hizkuntza modu bat. Ni ere ez naiz oso futbolzalea, baina oso abertzalea naiz. Eta orduan, bakoitza bere kirola bizi du, eta bere pasio, eta aberria dut pasio, eta ez hainbeste futbola, baina horregatik ere, niretzat partidu hau berezia da, eta egia da, niretzat aukera ona dela, azken batean irudikatzen diren marka hori lotuta dago balio batzuei. Eta balio horiek Palestinaren kausarekin lotzea gauza handia da momentu honetan. Orduan iruditzen zait
horrek ere dekantatzen duela jendarte bat, igual ez duna bere lentasunen artean futbola, agian. Pentsatu nahi dut asko garela, edo naiz eta ia deno behartuta gauden erabatean edo bestean futbolarekin harremana izatea, baina gero badaude beste kirol batzuk, eta Elorza zena gure kiroletako arduraduna urtetan eta bar, Oñatiarra hil zan, eta berak beti esaten zuen, Euskal Herriak zerbait baldin badauka kirolean ez da eliteko kirolariak dazkala, baizik eta astebururo milaka pertsona mugitu egiten diala oinarrizko kirol hori martxan jartzeko, bolondrez horiek, eta iruditzen zait horretarako ere honelako ekimenak importantea direla. Aipatuko dugu, baita ere, esan duzu Ainhoa lehen, han egongo garela, baina lanagatik pentsatzen du segurazki, ikusi izango da, naiz eta 11 telebista partida. Bai, ni justu ez dela nengo, ni aldarrekatza, no, baina bai, lanean egongo da 11, ikusgai izango dugu partidua 11 telebistan, naizeko esatariekin batera, eta hori, jendea gonbidatzen dugu, hortik partida ikusteko. Hori da, Iñaki, zuk zer diozu? Publizidade tartea. Aprobetxatu marko dugu, Bueno, hartzalea izate esa parte, naizeko nire naiz orduan, kamiseta horrekin jundarko beha, bai, ez? Aukera eder bada elkarlaneako gure artean, eta nik uste dut ere horrek ere erakusten dula ze puntutaraino da lehentasun bat, onelako partido bat, eta importantea dela, futbolean bezala gure hautsarekin ere kontatzea, ez? Hori, eta gure hautsarekin. Elkartasun hori ere ez, edabideen artean ere erakusteko modu bat ere bada. Hori, eta gure hautsak izango dira, naiz irratian, hemen, kirol kontuak, eta benetan... Publizia eta romantiko, eta dena geratu zaigoa. Benetan futbolaz dakitenak. Hori da beraientzako. Benetako futbolzaleek arituko dira, bestela gu aritzen malin bagara, ez dakit zer. Gu bandera kastintzen, raka. Hori da. Oso ondo, argituta, eta gure entzuleak jakinaren gainean daudelarikan, partidaren berri izateko jakin badakizu. Zuen etxe kutxunak hautatu goizeko 9 dira eta azken ordukoei begira jarrita, nazioartera jo beharra dugu izan ere, adi honekin, Belgikak soldaduak behar ditu, eta antza denez defentsa ministerioa voluntarioak bilatzeko lanean jarri da, Belgikako gobernuak 17 urteko herrialdeko gazte guztiei gutuna bidali die urtebeteko soldadutzaren truke 2.000 euroko soldata garbi eskaini. Zaloa Badiola, egunon? Egunon Peia eta egunon entzuleo, kala iragarri du Theo Franken defentsa ministroak isa sare sozialean NATOk ezarritako helburuari jarraituz Belgikak bere barne produktu gordinaren 2% artean ditu du defentsa gastua, ekipamendu militar berriak kudeatzeko soldadu gehiago behar ditu ordea. Beraz borondatezko soldadutza 2026ko irailean hasiko da, 500 gizon eta emakumerekin 2007an 1000 soldadu voluntario izatea espero dute Belgikako agintariek, baina helburua pixkanaka 7.000ra iristea da. Belgikak 1993an bertan bera utzi zuen derrigorrezko soldaduzka eta 32 urte geroago atea ireki dio borondatezko soldaduzkari berriro. Hauek nabarmen dute egunaren ondik norakoak ere ezagutu nahi ditugu. Itxaso Leon, egunon? Kaixo egunon Peia eta egunon entzule guztiei. Palestinako selekzioa iritsiko zaigu gaur Loiuko aireportura, gainera EHUk ekimenak iragarriko ditu astearte honetan bertan larunbateko partidaren arira, eta era berean EH Bildu San Mames aurrean agertuko da gai beraren inguruan. Arabako EH Bilduk bide batez prentsaurreko eskainiko du aurrekontuei buruz, eta Imanol Pradalesek Jon Insausti Donostiako alkate berri hartuko du Ajurianean. Gaurkoan 200 galdera igorriko diote segurtasun sailari Gasteizko urriaren 12ko falangeren kontzentrazioa dela eta Monzon Olaso etxe museoan bilduma berasteko egitasmoa aurkeztuko dute, objektu, pieza eta dokumentu esanguratsuekin, Lauaxetaren eta Karmele Urrestiren familiak doaintzan emandakoak besteak beste. Idiazabal Udal plazako kioskoan berriz Stop AHT zundaketak abiadurandiko trenik ez ekimenaren agerraldia espero da. Gaur zundaketei buruzko irakurketa egingo dute eta mendimartxa baten berri eman. AZTek ere agerraldia egingo du Iruñeko epaitegiaren aurrean konstituzionalaren aurrera eraman duen kasu bat azaltzeko, eta Iruñan jardunaldiak egingo dituzte egiaren batzordei buruz. Frankismo sin Franco jardunaldia ere abiatuko dute biktimekin, eta Gasteizko udalak martxoaren 3ko urteurrena tarteko ekitaldien egitaraua aurkeztuko du. Barainain esnatu ekimena ere aurkeztuko dute, eta lurramaren bilana egingo dute astearte honetan. Espainiako estatuan Bolaños ministroak Eliza Katolikoaren baitan emandako pederastia kasuen biktimak eta elkarteak hitzartu ditu. Espainiako gobernuak
gobernuak bide horretan emango dituen pausoen berri emateko. Ekonomia gaietan lakuan gobernu kontseilu espero da Maria Ubarretxena eta Noel Danju sailburuekin. Confebaskek hitz hartuko du gainera Gasteizko legebiltzarrean euskal enpresek garapen eta ongizatean duten eragin aztertzen duen txosten bat aurkezteko, eta Bilbon berriz pentsioak blindatzeko mailak kaleraterako da areatzen. Kulturari dagokionez, musika iragarpen berezi bat izango dugu gaurkoan, eta Bilboko fundizioan txotxongilo jaialdiaren aurkezpena. Hoiesek astearte honetan espero ditugunak. Oso ondo, guzti hauekin aditzen gara, eskerrik asko. Gero arte Pegi. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Errepide dagokienez bada nabarmentzeko jazorarik? Goizero gertatzen den bezala ohiko autopilaketak ditugu Bilbo inguruan, Pegi, Leioan, Barakaldon eta Galdakaon. Eguraldiaren nondik norakoei dagokienez, esango dugu Iruñan une honetan 8 gradu dauzkagula, Gasteizen 10 gradu, hauexek hiribururik freskoenak une honetan, temperaturak altuagoak dira, esaterako Mauleko 13 graduekin, Donibane Garazin 15 gradu dauzkagu, Baianan 16 gradu, Bilbon 18 gradu eta Donostian 17 gradu. Eguraldiaren nondik norako guztiak, Ikerri Berluzeak. Giro ederrak jarraipena izango du astearte honetan, baina hegohaizea protagonismoa hartzen hasiko da. Goizean zeruari dagokionez berriz erdi eta goi mailako hodei dezente agertuko da, baina goizak aurrera ginala erdi mailakoek desagertzera egingo dute eta goi hodei zuriska batzuk soilik geratuko dira zeruan, eta hauek trabalik egingo ziotenez eguzkiari eguraldi ederra izango da, eta arratsalde partean ere antzeko joera errepikatuko da, zeruan goi hodei fin batzuk agertuko dira, hauek zeruari kolore zuriska emango diote, baina bat ere trabarik egin gabe eguzkiari eta eguraldi eder eta atseginak jarraipena izango du eguna amaitu bitarte. Aipatu bezala hegohaizeak protagonismo hartuko du, goizean jada bolada zakar batzuk utziko ditu, baina arratsaldean indarra hartzen joango da eta egunaren amaieran bolada oso gogorrak utziko ditu, bereziki lurraldearen ekialdean, beraz traba egingo du gehien bat haizegunetan eta mendi inguruetan, eta hegohaize honekin temperatura minimoek eta maksimoek gora egingo dute, minimoak 5 eta 13 gradu bitartean errendituko dira, maksimoak Kantauriar isurialdean 18 eta 22 gradu bitartean, eta hego isurian 16 eta 19 gradu bitartean, temperatura freskoenak Araba eta Nafarroa erdialdean neurtuko dira, altuenak aldiz kostaldean. Informazioaren aria. Urriaren 23tik azaroaren 13 batu euskarari puzka kanpainara. Lagundu Nafarroa erdi eta hegoaldean euskararen alde ari diren eragileak. AEK, sortzen, ikastolak eta agerraldia ezinbestekoak dira horretarako, eta zure ekarpena ezinbestekoa da haiek lanean jarrai dezaten. Errigora.eusen sartu. Eskatu Nafarroako lurrak emandako produktu bikainez osatutako saskiak eta eman 25% euskalgintzari. Bigarren tokian Tolosaldea dator, ja, Tolosaldea. Hortziko Mikel Oyarzabal, ja, Eskinegin, ate aurrean da, eta hirugarren gola Atletikena. Gaizto doa ezkerpanetaren ondora, eta tanto, 19 jaun Andreok. Ikustea baino gehiago, bizi gurekin Euskal Kirolaren hitzordu nagusiak. Larunbat honetan 8:30 aurrera Euskal Selekzioa Palestina partida zuzenean Samamestik. Eta igandean 12 Real Athletic derbia zuzenean Anoetatik, eta arratsaldean lauterdiko finala Peio Etxeberria eta Javi Zabala aurrez aurre. Naiz irratia. Badira galdu beharrez ditugun gauzak, gure lurra, gure ohiturak, gure kultura. Euskal Okela, adierazpen geografiko babestua duen gure baserrietako haragia. Produktu horiek kontsumituta, ingurunea zaintzen laguntzen duzu. Euskal Okelaren aldeko apostua, adierazpen geografiko babestuaren zigilua duen haragia. FEADERrek finantzatzen du. Europak landa eremuetan inbertitzen du. Bi emakumetik batek indarkeria fisiko, sexual edo psikologikoa jasan du Euskadin. Ez da zure arazoa soilik, gurea ere bada.
Azaroak 25, emakumeen aurkako indarkeria desagerrarazteko nazioarteko eguna. Emakunde, Eusko Jaurlaritza, Foru Aldundiak eta Eudel. Txarri eguna Mungiara itzuliko da. Mungiako merkatari eta ostalarien elkarteak antolatuta, azaroaren 15ean, mendimartxa, 11etakoa Bizkaiko txakolinarekin dastaketak, txerrierrea arratsaldean eta txaranga. Taiu mendizale elkarteak eta Mungiako udalak lagunduta, Eusko Labelek eta Eusko Jaurlaritzako turismo, merkataritza eta kontsumo sailak babestuta. Erdu Mungire. Kultura eta hizkuntza politika sailak, hizkuntza politikarako sailburu ordetzak diruz lagundua. Informazioaren aria, naiz irratian. Goizeko 9 eta 10 aipatu berri dugu, Belgikak soldaduak behar dituela eta markada bukatzen denerako 40.000 soldaduko helburua mantentzea bere horretan nahi dute. Hemen jarraitzen dugu, naiz irratiko informazioaren ariko analisi mailan eta zuen baimenarekin, Ainhoa eta Iñaki, jakin nahi dugu, ea halako albiste baten berri izateak zer nolako eragina sortzen duen zuengan, hemen akaso batzuetan pentsa daiteke soldaduzkarena antzitako kontua dela, anekdotarako kontua dela, intsumisuen borroka ere hori ere bada, pertsona asko gogoan dutena, zuei zer eragiten dizue? Nei atzerakada bat, junaiz gazte nintzen hortara. Azkenean, eskaintzen nahi dia gaina, bukatu soldaduzkaren tema borondatezko bezala. 2.000 eurokin borondatezkoa, beste lanbide bat bezala ari dia planteatzen, ez da, Belgikan nahi bez. Berrirontara itzultzea, ez dakit. Atzera pauso bat bezala, bizideta. Iñaki? Esaten dute, armagintza dela sektore estrategikoa eta armak norbaitek erabili behar ditu, orduan gauza batak besteak hartzen du. Kontua da batzutan sartu egiten digutela lehenengoa eta bigarrena ez dugu kontuan hartzen, baina bataren ondoren bestea logikoa bada orduan. Iruditzen zait askotan galdu egiten degula gaitasun hori detektatzeko zeintzu dian, ez? Askotan begiratzen diogula beste zerbaiti eta ez ditugula ikusten honelako erabakiek dauzkaten ondorio guztiak. Eta horrek erakusten du nire ustez, adibidez, oso asko errazagoa da ikuspuntu punitibistak zabaltzea baldin eta segurtasuna lehentasun bat baldin bada. Asko errazagoa da bide militarrean inbertsioak egitea baldin eta hori kokatzen baldin bada agendan, ez? Eta bai, Europaren autonomia estrategiko eza horrek eramaten du jarraitzea momentuko lehentasun horiek, beste batzuk esartzen dituztenak, eta horrek ondorioak dazka herritarrentzat. Eta egia da ere, desafekzio bat daukagulako Europar erakundeekin, Europa kontinente bezala ere ez dugula gure markotzat hartzen askotan, ez? Osea, ez da gure diskursoaren parte egi. Zait iruditzen gure, adibidez, selekzioarekin, ez? Europaren erdian, ez? Leheno askotan jotzen genuen horretara, ez? Europaren erdian, Europan kokatuta dagoen herri txiki bat, eta bar. Eta, karo, nolabait Europa konektatzen baldin bada, gaur egun Europa gidatzen duten horiekin, oso arrotza egiten zaigu eta ez da gure zean sartzen, baina kontinente bezala guk eduki behar dugu estrategia bat. Eta horretan iruditzen zait honetan ere, armagintzaren aldeko apostu horrek ondoria dauzkala herritarrentzat, Belgikaz ari gara, Belgikako herritarrez, baina nire ustez hori zabaltzen joango da, eta baldintzatuko ditu gure eztabaida sindikalak, baldintzatuko ditu gure legegile jarduna. Nire ustez ondorioa asko dazka eta askotan begiratzen diogu pizkat distantzia horrekin eta nire ustez gure bizitzak baldintzatuko dituen eta behintzat orain. Belgikar gazten bizitza baldintzatuko ditu era batea edo bestea.
eskaintza hori baldin badago, beste batzuk ez dira egongo, lehentasun horretan jarriko da, nik uste dut horri begiratu behar zaiola. Agian, zentzu horretan, adibiderik argiena ez dakit ezote den estatu frantsesa, aurrekontuen baitan egon den gorakada, berakada, eztabaida guzti horretan, onartuta dagona da, eta ia berezkotzat ematen dena da aurrekontu militarrak nabarmen egin duela gora, eta gero pentsioen erreforma, hori bai eztabaidatu daitekela, edo denarelakoa. Europako lurralde askotan gertatzen ari da hori, ez? Eta, Iñakik esan duna, estrategian barruan segurtasunak lehentasuna barin badu, horrela zabaltzen jungo da beste lekuetara. Europa bezala esan ez egia da, hor kokatu beharko genuke, baina oso arrotza egiten da. Bertan hartzen ari dian erabakiak eta hortik abiatuta, ikusiko dugu ze gertatzen da, baina bai, itxura dauka alde horretara jungo dela dena. Baina, aipatzen zenuen Frantzia, ez da, Bairuren diskursoan harritu ninduen gauza batzutan berarekin ados nengoelako. Osa, iruditzen zait, Frantziar Errepublikaren krisia horretan oso modu argian gauzatu egiten dela, ez? Azkenean gu daukagu gasto bat, gasto hori berrosatu egin behar dugu, ez gara kapazak hau egiteko, eta hori moldatu egin behar da, eta ez gara aurrekontuek erantzun behar diote daukagun krisi estruktural honi, eta bideratu behar duten nolabaiteren non jarriko ditugun indarrak eta non kenduko ditugun. Hori entzuten dezunean, ez, printzipioz, pentsatu abertzalea naiz, baina hemengoa, pentsatu frantses abertzale baten ikuspuntutik, eta adostasun puntu bat euki dezakezu. Ze gertatzen da, planteatu dezuna. Hori egiteko orduan, lehen etxi egiten da, gastu militarra, eta, konpensatu egin behar dira, dirua finitoa delako, ez? Azkenean, aurrekontuak ematen du, zuzen nahi dezun, baina azken batean hor dago montante bat, eta hori banatu egin behar da. Eta horretan, jartzen diren lehentasun horiek krisia areagotu egiten dute, alegia, zu planteatu duzu diskurtsoaren kontrari zara gero gauzatu nahi dezunean aldaketa hori, ez? Eta bai iruditzen zait badagola arazo handi bat horrekin, eta oso nabarmena dela armagintzaren eta ikuspuntu militarraren auzian. Eta aldiz, ez daukat argi ze puntutaraino eskerretik ari garen ondo hori enfokatzen. Egia dalako ere, Europarekin gertatzen zaigun bezala, ez zaigula gustatzen bakezaletasun naif hori. Ez dugu hippie iruditu nahi, eta logikoa bada, porque hippia izatea gauza oso eskasa da. Baina, horrekin batera, adibidez, gure historian ez da bakarrik intsumisioa izan zena. Uste, eukidegula desmilitarizazioaren aldeko momenturen batean mentzat eukidegula estrategia moduko bat, eta agian garai hortako gauza batzuk. Bestela berriro ari garelako, egunero berriz buelta, gurpil berdinari bueltak ematen aurretik badauzkagunean. Hoietako bide batzuk irekita, eta nire ustez berrartu beharko genituzke garai hartako. Igual, entzuten hauten batzuk esango duteka bere liburua zaria, ez? Baina, bueno, ni irakurri nuelako kontatu dezaket, hori oso herri honetan oso aurreratuta dagoela, eta iruditzen zaidala igual posizio ideologiko sendoago batzutarako bidea ematen digula, ez? Ez naiz nostalgikoa zentzu horretan, ez dut esaten berreskuratu behar duguni, baizik, eta ez tegula egon guztian egon behar gauza bera, aber nola idazten dugun, era desberdin batean, ondo idatzita baldin badago duela 30 urte. Hemen utziko dugu aipagai hau, eta aipatuko dugu, igaro direla, hainbat egun Espainiar gobernagarritasuna ez baian jarri zenetik, Juntxe pasaden astean ere iragarri zuen Sánchezen gobernuaren ekimen guztiei jarriko ziela zuzenketa, testu inguru honen berri jasoko dugu, gaurko honetan, Sumar mugimenduko Lander Martinezekin, bera diputatua da, Bizkaiatik, egunon? Kaixo, egunon. Zeunetan dago Espainiar estatuaren gobernagarritasuna? Beno, esan du bezala azken egunotan, oneri buruz, asko eztabaidatu dugu oneri buruz, egia esan, gauzak ere ez dira asko aldatu. Ze azkenean, gure egoera Lander?
burrukatu, bai, ez da ondo entzuten, ala? Eten eginda konexio une batean, barkatu. Jarraitu, mesedez. Bai, esan nahi dute dala, burrukatzea egunero eta legez lege beraien botoa. Beraz, eta askotan baita ere, ezezko botoa jasotzeko. Orduan, momentu honetan, Juntzek egin duena bakarrik da, ofizialtasuneko egoera bat eman beraiek egitenari zutenari. Eta baita ere ikusi dugu nola, inkluso beraien barnean, konfusio pizka bat sortu egin den orain egiten ari diren deklarazioekin ez, beraz, guretzat ez da asko aldatzen. Hala ere, agian, aldaketa bat bai izan dena da, Espainiar gobernuko ministro batzuk hasi direla TikToken kontuak zabaltzen, edo eta beraien egunerokotasuna bideo bidez erakusten dutela, kuerpo ministroa, garraio ministroa, esango zenuke, bazpareko aurre kanpaina giroan sartu garela? Baina, alde batetik, egia da aurten eta Extremadurako hauteskundeak deitu direnetik, ja sartzen garela ziklo elektoral berri batean. Hainbat hauteskunde daudelako, ez bakarrik Espainiako estatuko hauteskundea presatu daude 2027-ako, ez? Baina baude hauteskundeak Extremaduran, baude hauteskundeak Andaluzian, baude hauteskundeak Gaztela eta Leonen, eta orduan horrek suposatzen dut ere eramaten dituela ministroak horrelako gauzak egitera. Baina momentuz ez nioke importantzia handirik emango gutxienez ez estatuaren egoerarekiko. Hala ere hor, sumar mugimenduak bai azaroaren, okerrez banago azaroaren 3. astean hauteskundetarako bide horri bat aurkeztuko du, ez dakit zer da iragarriko dena? Guk konferentzia politiko bat daukagu, eta hor ditugun helburuak dira, gure bide horriak argitzea, ez? Azkenean pasaren urtean asanblada bat izan genuen, ez? Eta hor, gure alderdia jarri genuen ordenean, eta hainbat aldaketa egin genituen, eta urtebete pasata, edo, urtebete baino gutxiago, baina hilabete batzuk pasata, uste dugu, tokatzen dela hainbat gauzatan zehaztea zer egin nahi dugun, ez? Adibidez, nola izan nahi dugun harremanak gure esparruko alderdiekin, zenolako bide horria nahi dugun 2027an hauteskundeak irabazteko, eta horrelakoak. Horrek lan sakon bat ekartzen du, behin erabakiak hartzen dituzunean, beraz, guretzat momentuana da orain horrelako erabakiak hartzeko. Horre, akaso batzuetan ikusi genituen, eztabaida itsusi batzuk Sumar eta Podemosen artean, duela hainbat hilabete, Valentzia kasu udal hauteskundeak. Orain adibez gertatu da, baita ere Extremadurako kasuan, bide emango zaiola Podemoseko hautagaiari. Akaso halako erabakiak hartzeko protokolo bat edo ezarriko da bilera horretan? Gutxienez gustatuko litzaiguke ez, ezin dut asko bere aurreratu oraindik, baina garrantzitsua da guretzat horrelako eztabaidak izatea. Egia da ere, izan baritugula politikari buruzko eztabaidak ez, baita ere ez nolako ardatzak landu nahi ditugun hurrengo urteetan, izan duan bezala, 2027 heltzeko hauteskunde batzutan, berriro gobernua irabazteko egoeratan, baina horrelako eztabaidak izatea garrantzitsua da, ze izango ditugu hainbat hauteskunde prozesu hurrengo urteetan, eta hauke jakin behar dugu nola hartu erabakiak, eta izan ditugu gainera adibide oso ezberdinak, ez? Andaluzian adibidez, zegoen koalizio bat, eta hor naturalki hasi gara lan egiten koalizio horrekin, gukidak genituelako barnean, Gaztela Leonen artikulatu egin da, baita ere, esparru bizto bat, danok elkarlanean ibiltzeko, eta adibidez Extremadura, zuk esan bezala, zegoen hautagai bat, eta badago esparru bat, Unidas por Extremadura ditzen dena, baduela hegemonia oso arroki bat leku horretan, eta guretzat, ideia logikoena zen, babesa ematea, momentu honetan, han funtzionatu egiten duen aukerari, ez? Eta horren barnean,
guk orain hartu ditugu erabaki horiek geure organoen barnean, baina horrelako gauzak argi izatea, ondo dago, ez? Itzulita apur bat Juntxekiko, Juntxek iragarri du, zuzenketak jarriko dizkiela proposamen guztiei, ez dakit nabaritu duzue aldaketarik edo gaur gaurkoz egoera berdin jarraitzen du? Beno, badakizute genituela guk aurretik, hainbat lege akordatuta, ez? Eta lehenik eta behin hori da ikustea zer gertatzen den horrekin, aste honetan adibidez mugikortasunaren legearekin, eta beste aldetik, badakigu erregistratu dituztela hainbat zuzenketa kasu batzuetan, eta hortik aurrera, denbora gutxi pasa da, eta harremanak gutxienez nik dakianaren inguruan, edo gure gobernuaren aldearen inguruan, ez dira aurrera jun. Lege batzutan, ez genuelako akordiorik, eta beste batzuk oraindik negoziatzeke daudelako. Juntx nagusiki kexatu da exekutiboak ez dituela orain arteko konpromezuak bete. Sumarrak zer dio honen aurrean? Guk uste dugu esfortzu handiak egin direla Juntzen eskaerak betetzeko. Eta esfortzu horien emaitzak ere ikusi egin direla, Guk uste dut hori nabarizkoa dela, azkenean amnistia legea egin zen, azkenean hainbat prozesu horrela eraman egin dira, baina egia da baita ere, eta hemen daude, gobernuak agalera ez dituen asunto batzuk, non guk ezin izan dugu aurrera jun. Baina nik uste dut exekutiboaren borondatea oso argia izan dela Juntzen eskaerekiko, eta ez bakarrik hori, baizik eta gehiengoa mantentzeko eta sostengatzeko. Eta horre galdera nagusiare bada edo behintzat geroz eta esanguratsuagoa badena, egongo da 2026 urteko aurrekonturik? Guk uste dugu landu egin behar direla aurrekontu horiek, eta horretarako geure proposamena argia da. Aurrekontuak kongresura eraman, eta guk daukagun eredua argi eta garbi utzi erakusteko baita ere zein da guk nahi duguna, eta zer kostua duen aurrekontu horiek ez bozkatzea. Hortik aurrera, nola egin dezakegu? Berriro ere gehiengoa landu, badakigu zailtasunak daudela, baina minimoki guk uste dugu landu egin behar dugula aurrekontu horiek izateko. Hor baita ere, egin beharren aurtean, badaude besteak beste, lan biharteko gutxieneko soldata azteko edota lan jardunaldia murruzteko aukera, ez da bai dauek apaldu dira agian azken aldian pitin bat, baina une honetan ze puntutan daude lan hauek? Badirudi konexio arazoren bate izan berri dugula Landerrekin, segituan egingo dugu bat berarekin, baina aipatzen zuen Landerrek 2026 urteko aurrekontuak landu egin behar direla, badirudi une honetan Lander batu zaigu, Lander Martinez entzuten agaitu zu ongi, orain? Bai. Oso, aurrengo galderara egingo dugu salto. Aurrera guaz, ezin bestean, hitz egiten gemitzan. Eta aipatu behar nizun, lanbiarteko gutxieneko soldata ala jardunaldiak murrizteko aukera, ze puntutan daude aldarrikapen hauek gaur egun? Agizuten diaren murrizketa guk berriro ere, lantzerari garela hau kongresura eramateko, uste gu aurrera eraman daitekeen aurrerapen bat dela, baina egia da hor badaudela, hainbat ez izan berikula gehienekin, ez Junts baizik eta baita ere, agente katalan batzuekin hor bere inguruan edo baita ere enpresa txiki eta ertain inguruko zituenak, ez? Hori behin egin da, aurrera joan barko dugu lege horren lanarekin. Hau baita ere motela da. Eta horre hitz egiten gemitzela, lanbide arteko gutxieneko soldatak aipatuta. Ostegun honetan, helduko da, herri ekimen legegile bat, hauei buruzkoa Gasteizko legebiltzarrera. Ez dakit, zuk nola ikusten duzu egin den proposamena eta herri ekimen legegile honek bertan bera gelditzeko dituen aukera horiek?
Bueno, guk lehenik eta behin herri ekimenekin, gehienekin, ez, giza eskubideak ez dituzte urratzen, eta bueno, ez da hori interesgarriak hartzen baituzte, uste dugu herri ekimenak orokorrean pasu izan bat dutela legebiltzarrean. Eta gero eztabaidu dezakegu, zuzendu dezakegu herri ekimena, egin dezakegu nahi duguna, baina gure iritziz orokorrean herri ekimenek aukera izan behar dute legebiltzarrean. Ez bakarrik eztabaidatu izateko, egun batean, baizik eta bere prozesu legegia izateko. Eta gero, legez bat ateratzen, ez bada ateratzen, hori da prozesu parlamentarioa, baina gutxienez aukera izatea eztabaidatzeko. Eta Euskal Sindikatuak egin duten proposamena nola ikusten duzu? Itzaiten ari gara orain soldata minimaren inguruan. Hori da, bai, Gasteizko legebiltzarretik lege bat bideratzea, gero gortetara igarotzeko autonomiak izan dezaten borondatea. Guk hemen eztabaida bat daukagula, dela, gure ustez soldata minimoa, euskal soldata minimoa bat izan behar dela, eta horretarako tresnak izan behar ditugula, hemen badagolako, bizitza maila handiago bat edo garestiago bat, gutxienez, ez? Baina gure iritzia beti izan da, itunpetik egitea, eta baki guztaia dela, patronalekin, baina konbenietan sartzea zoru hori edo minimo hori. Zaila da momentu honetan legearen bidez aldatzea soldata minimaren egitura estatuaren berdean. Eta arrisku batzuk badituelako ere, gertatu daitekelako, beste leku batzuetan tresna hori erabiltzea soldata minimoa jaisteko. Eta hori guretzat arriskoa sortzen du. Beraz, nik uste dut hor eztabaidan daitezkeela, baina badaudela aukerak beste erabatean aurrera eramateko. Egia da, hor zerbait egin behar dugula soldaten inguruan ikusten eta nabarmentzen ari delako, soldata minimoak Euskadin efektu txikiagoa duela. Naiz eta izan dizuen igoerak. Baita ere horre bereziki itunen bitartez lanbide arteko gutxieneko soldata horiek negoziatu ahal izateko sindikatuak ere prozesuak bideratu dituzte, lan harremanetako kontseiluaren bitartez, bada aukera ere, aufera hau epaitegietatik ere igarotzeko. Nola derrigortzen da patronala negoziatzera? Lehenik eta bain egiten da, egin dena orain arte ez, dela gonbidatu mai batera, eta bestela presio politiko eta sozialarekin. Azkenean, patronalak dira, enpresen edo enpresen jaben ordezkariak ez, kasu honetan, eta sindikatuek badakigu zenolako botera duten baita ere presioa sartzeko, eta momentu baten patronalek ez badute bermatzen, ez badituzten nahi bermatu, tresna minimo batzuk, soldatak bermatzeko, barduan beste erabateko presioa egin barko dugu, ez? Hori ere, baita ere, kasu askotan, sindikatuen eskudotan dago, nik iritzi bat dut, baina baita ez dut nahi sartu sindikatuen eztabaidetan. Guzti hauekin geldituko gera, Lander Martinez, mila esker goizonetan gurean izategatikan. Eskerrik asko zuei. Ekarriko dugu, elkarrizketan aipaturikoak gurera ere bai, ezakit galdera mistikoa dirudi, 2026 urteko aurrekontuak egongo ote diren ala ez, Lander Martinezek iragarri du, landu egin behar direla behintzat, baina juntxen pieza inoiz baino garrantzitsuagoa izan daiteke eztabaida honetan. Bai, hala da, 2026ko aurrekontua zailak daude. Ez dago ez dago eztare denbora gehiegi eta juntzek, hor dago bat edo bere bozkak behar ditu horretarako. Komentatzen oraindik harremanak ez diala egon edo ez dituztela ondorioak pairatu. Ikusiko dugu, beste partiduen bozkak ere ez ditu ziurtatuta, orduan, nik zaila ikusten dut, baina inoiz ez da jakiten. Mistikoa, baina empirismoak esaten du ezinezkoa dela. Hori esaten du empirismoak. Baina, egia da, Pedro Sánchez badaukala joera mistiko hori, eta
dena gerta daiteke. Tartean ere katalanak daudelako eta horiek ere badaukatelako joera mistiko eta krematistiko bat ere. Eta niretzat oso harrigarria da egin duten jokaldi hau eta gero jokaldia egiteko formula, ez? Osea, bueno, egiten dezu apurtu, baina aldi berean negoziatu nahi dezu banan eta orduan horrek sortzen du dinamika bat oso komplikatua, ez? Eta berdina iruditu zait adibidez, badauka lotura bat, Martinezek esaten zuenarekin hauteskunden inguruan erabakiak hartzeko, ez? Orduan, ostra, momentu honetan, jende guztiak esaten duenean, badaudela nola baiteko, bueno, erronka batzuk diana kasi zibilizatorioak, bat demagun orainkop dago zea klimatikoa, dago transizio digitala, dago krisi ekonomiko baten zantzuak ikusten dira, orokorrean herriek bai gurea Euskal Herria, baina baita Espainiarren ikuspuntutik edo Kataluniarren ikuspuntutik onelako egoera batean daude, eta nagusitzen den pentsamendu taktiko bat. Orduan, gauza batzuk esaten duten berdinek esaten dute bestea, eta jokatzen dute txikira denbora guztian, eta honela oso zaila da, porque gertatzen dena da, nire ustez txikira jokatzeko hortan, egia da gauza handia bilatzen diren horietan askotan galdu egiten diela txiki horiek, eta txiki hauek dauzkate beste lege batzuk, eta posible da aurrekontu batzuk ateatzea adostasunik eman gabe ere, dalako transakzio eskema bat, eta orduan hau dago banatzeko, gu behar hauek ditugu, eta banatzen ditugu. Gertaliteke, bai Kataluniarra gintariak eta baita PSOE batez ere oso transakzionalak izan dira historikoki, orduan horretara joetzen baldin badute, baina orduan Podemos etorrikoa. Eta planteatuko du beste tema bai mistikoa orduan, ez? Orduan, nik esango nuke zet, baina... Bai, bueno, eta Lander Martinezek esan duenean ez gaudela hauteskunden orain ez diela izango, pentsatu dut, ostras, igual datorren astean dia, porque horako pronostikoa botatzen ditugunean beti kontrakoa gertatzea. Horregatik aipatu diote, bazpareko aurre kanpaina giroa, zuek nabari duzue... Bai, eta zuk aipatu bezala sare sozialetan, ez? Oain denak, TikTokak edo Instagramen edo badaude beraien argudiategiekin, sare sozialean ere, nik nabaritu dut. Mandaniren efekto perverso bat ere izan daiteke, Vanity Fairrek beste egunean egiten zuen artikulu oso polit bat, honi buruz, esanez, eta Mandaniren influencerrak izan diren horietako batzuk esaten zuten, ez? Ze farregarria izango den datorren kanpaina, ze ikusiko ditugu demokratak eta republikarrak tximinoaren egiten TikTok dalako orain etorkizuna, eta Mandanik irabazi duen ez TikToka egiten, beraiek pentsatuko dute, hori TikTok eginez irabaziko dutela, ez? Eta ze puntutaraino galduta dauden horretan, ez? Eta nik uste dut horrek badaukala efekto simpatia bat, ez? Alergailuekin gertatzen den bezala, ez? Ikuste duzu hori, eta zuk nahi duzu berdin hori. Eta ez du nola funtzionatzen. Simpatia bai, baina, sinesgarritasuna. Bueno, farregarria izango da, egia da hartzen baldin badezu, Vanity Fairrek hartuko duten modu fribol horretan, ziur asko ikusiko ditugu gauza txundigarriak. Espero dut, eta hau dei bat da, euskal politikariak ez diela gehiegi sartuko dantzen sistema honetara eta rollo horretara. Ez mesedez. Lip dapak eta honelako gauzak egin genituen, hori ere goratu, da. Seguru aski, kontsultoren bat edo entzuten ari baldin bada, pentsa dezala bestelako TikTok estrategiak dantzarik ez daukatenak, eskartuko ditugula eta, baina aipatu dugu Lander Martinezekin ere bai herri ekimen legegila eta honen berri ere emango dugu goiz honetan izan ere, ostegun honetan bertan Eusko Legebiltzarrak uko egingo dio, eaen lanbide arteko gutxieneko soldata propio baterako sindikatuek aurkezutako herri ekimen legegilari, une egokia dare baita, prozesu herritar hauek izan duten ibilbidea repasatzeko 1980tik 26 herri ekimen legegile aurkeztu baitira, baina soilik 5 atera dira aurrera eta hoietako 2 kasuetan sustatzaileek eskatzen zutenaren aurkako zuzenketekin.
Ez usteko izugarririk ezean atzera botako dute Aiota eta Peseren gobernukideek ziur asko Peperen babesarekin Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan gutxieneko soldata propio bat ahalbidetuko lukeen langilearen estatutua modifikatzea. Tramitera ere ez dute onartuko eztabaidari zirrikiturik utzi gabe Euskal Gehiengo Sindikalak 138.400 eta 496 sinadura bildu dituzten arren. Gauza bera egin zuten irailean gutxieneko pentsioak aurrekontu bidez osagarritzeko ekimen legegilearen Euskal Herriko pentsidunen mugimenduak 140.000 sinadura baino gehiago bildu zituen arren. Bi kasuetan legezko baldintzak guztiak betetzen zituztela baieztatu zuten Ganberako zerbitzu juridikoek. Lehenengo herri ekimen legegilea 1990ko irailaren 7an aurkeztu zuen Euskariak autodeterminazio eskubidearen alde eta gai hori onartezintzat jo zuten berehala gobernuko alderdiek. 1989an Euskal Herriko Eskubide Sozialen Gutuna plataformak herri ekimen legegile bat aurkeztu zuen lanbidarteko gutxieneko soldataren 100%aren baliokide den oinarrizko errenta bermatzeko eta gizarte bazterkeriari aurre egiteko. 2000 urtean onartu zen lehena izan zen EAJ, PSE eta PPren aldeko botoekin, baina oinarrizko errenta murriztuta gutxieneko soldataren 165%era mugatuz. Elak, Labek, Esteilasek eta Esekak euren proposamina desnaturalizatu zutela salatu zuten ordukoan. Antzeko zerbait gertatu zen kontratazio publikoan klausula sozial jakin batzuk sartzeko herri ekimenarekin. 2013ko urriaren 17an aurkeztu zen Gehiengo Sindikalaren eta 110.000 sinaduraren babesarekin eta kasu hartan ere euren interesen arabera moldatu zuten EAJak eta PSek. Eta beste bi kasu ere aipatuko ditugu. 2015ean zaintza partekatuaren legea onartu zen EAJak, PPek eta UPyDek babestuta, PSE abstenitu egin zen artikulu askotan eta EH Bildu aurka agertu zen tratu txarren eta desberdintasunen kasuan seme-alabentzako bermerik ez zegoelako. Bestalde, EAJaren oposizioarekin lehenik eta abstentzioarekin ondoren onartu zen 2015ean frackingaren aurkako herri ekimen legegilea 103.000 pertsonek babestutakoa. Ez gara zehatz-mehatz kasuistiketan sartuko, baina bai gogora ekarriko dugu Lander Martinezek elkarrizketan lehen etsi duela lanbidarteko gutxieneko soldatan eragin ahal izateko herri ekimen legegile baten bitartez baino aproposagoa dela minimo hori itunpeko negoziaketaren bitartez eskuratzea. Jakin edut, ea berak esandako horietaz proposatutako estrategia hori nola ikusten zuen? Bi efektu. Hori gertatuzkeo, konbeniotik kanpo dauden langileak hain zuzen ere soldata minimo hori kobratzen ez duten horiekin ze gertatzen den. Eta bi, Huelvan gertatzen denagatik beraiek egiten ez dutenagatik, pentsamendu estrategiko falta hori daukatelatik, eta txobinista batzuk direlako hemengo jendea gutxiako kobratu behar du, benetan, azerre etzeko modukoa da. Ez da nahikoa esatearekin, ez nahiko genuk ez dakiz ere, ze ondorio dauzka. Eta beraiek, egunero adibidez lehen abertzaleak eta beste abertzaleak, guri aurpegira botatzen ez dakiz zer privilegio, no sé, kuantos daukagula klasismo, zer esaten dute beraiek. Bazter geratuko zianak izango zian gaur egun zailtasun gehiena dauzkatenak soldata minimo hori jasotzeko. Hemen konbenioen arabera egiten baldin bada bakarrik. Bat. Eta bestea, guk ez daukagu beraiek dauzkaten ahuldaden gure herritarrek eta vulnerableenak diren gure herritarrek soldata minimo hori kobratu behar duten herritarrek ez daukate beraiek beste toki batzutan dauzkaten ahuldaden kulparik. Orduan, benetan, da pasada bat, noraino, abertzaluta esunaren inguruko zea horrekin, azkenean bihurtzen diran, zentralista batzuk, ez daukatenak zeharik, eta zea horretan, benetan bidean usten dituztenak dira, beraiez suposatzen dana defendatzen duten jende hori. Ez? Migranteak, emakumeak, kontratorik ez daukatenak, beltzean daudenak, non geratzen dira horiek. Bai, guzti zado sinakekin, eta horrez gain hemen bizitzare garestitu dela. Orduan, hori dena, gehitu nahiko nuke herri ekimena atzea botatzearen, gogoratu behar diegu herriarentzako gobernatzen dutela.
Eta horren beste adostasun bildu ditu erregi ekimen bat ez aukera izatea ere legebiltzarrean eztabaidatzea eta behar zortzaion prozesu guzti hori aurrera ateratzea, iruditzen zait, tristea edo kezkatzeko aintzat bai. Hauekin ere berdina gertatzen da, demokrazia hitz egiten dizute, demokrazia gelan sartzen den arte, ez? Denbora guztian gaude parte hartzeaz, demokraziaren horretaz guztiaz denbora guztian gaude hitz egiten. Orain, aukera daukasunean, eztabaida hori emateko, ez da bakarrik ez tezula, ez zaude ados horrekin, baina ez tezu nahi jendea jakitea horrekin ados ez zaudela. Jendea horren alde dagoelako. Orduan, ez da bakarrik demokraziaren kontu bat, da gehiengoen asunto bat, bai. Demokraziaren kontra zaude gehiengoak hori nahi duelako. Eta ari zara gehiengo hori gobernatzen gutxiengo baten mesedetan. Orduan, hemen jendeak bere kontrasanak ere kudeatu beharko ditu, ez? Alegia, espainolistek kudeatu beharko dituzte beraien ezintasunak eta hemengo agintari abertzalek ere kudeatu beharko dituzte beraien gehiengoak. Bestela, gu horren guztiaren erdian, herritarrak horren guztiaren erdian geratzen dira eta galtzaia ateratzen dira, beti. Segurazki, entzungo ditugun eztabaidetan kontraargudioetako bat izango da, aipatuko dutenean, baina sinadura kantitate hori bai, baina hor legebiltzarrean daudenek badute zilegitasuna, kontrakotasun hori adirazteko aurretiaz hauteskundeetan, halako boto kantitate jaso dutelako. Galdera da, zuzena da pareko jartzea alderdiek hauteskundeetan jasotako babesa eta herri ekimen legegile batek jaso dituen sinadurak? Pareko ez, osagarri. Eta bestea da ze agindu demokratikorekin jundiren hauteskundeetara, ez? Ze hori asko gertatzen da gobernu honekin. Azkenean, koalizio bat da, bakoitza joan zen zea batekin, ez? Agindu batekin, jendarteari eskaini zioten agindu demokratiko bat, baina oso zaila da pentsatzea bai alde batetik, PSren aldetik, ikuspuntu sozial batetik, eta bai PNV-ren EJ-ren aldetik, ikuspuntu abertzale edo soberanista batetik, zergatik dauden gutxieneko soldatanen kontra. Eta aldiz, kombinazio hori gertatu egiten da, orduan. Ez da bakarri gehiengo edo gutxiengoen edo parekatu daitezken bi formula demokratikoak, baizik eta zergatik ez diren osagarri, eta bestea da. Zergatik egin duten akordio bat, bakoitzaren minimoen azpitik jokatzeko beti. Hori interes partidista da, azkenean zesio batu da behaien artean, eta gero esatezen bozkak, hori ez, azkenean bozkatzera juten genean ze eskaintza daukagu, eta zer egiten dute ondoren. Orduan horre eskeharraka handia dago. Eta niretzako herriaren ahotsak dauka, bai osagarria bai, baina indarra handia izan behar du, eske guretzako da lanean. Eta guk bozkatu diegu baita ere, batzutan aztuitetzaie, baina seguruna sinadura horietako askok, bozkatuko zutela berdintzait ze partidu, baina ze gainontzekoek ere, zerbait egiteko aukera ere beti daukate. Egia da kasu honetan, koalizioa daola, eta, zaila daukatela, baina, ez dakit. Kopuruetan ere, bozkatzaile alderdietako batzuen tamainako kopuruak dira, ez? Esan nahi dut, ez dira partidarioak, eta aldi berean, ez daude oso ruti okerez baldin manago, PSren alderdi sozialistaren bueltan uste, eunda berrogei mila inguru lortu zitula PSek. Hori da, beste, kopuru eta sari baldin bagara ere, kopuruak parez pare jarri ditzazkegu, ez? Eta orduan zesan nahi du, horrek 11 bozka bezala funtzionatu behar dula eta orduan konpensatu behar diala, ez da giti, iruditzen zait modu organikoago. Procedimentala da, modu organikoago bat euki beharko luke, baina modu organiko horretan ez baldin badute jokatzen, jokatu dezatela procedimentalki, eta orduan onartu dezatela ez da baidara. Hori da, azkenean eskatzen nahi diana da, behintzat, hemendik nire iritzia da behintzat, ez da baidara eramatea gaia. Eske hori ukatzen ari dira.
Horri buruz ere galdetu beharra dizuet, zein justu gaur gara egunkarian errepasoa egiten da, ondako herri ekimen legegile ezberdina hoietaz, 5 onartu dira, 2 zuzenketa bitartez eraldaketak izan ziren, errepasoa egin dugu. Ikusita kopuru hauek eta ikusita aipatzen zenutena representazio kopuru hoietan, eraldatu beharko litzateke halako ekimenen araudia? Araudi honekin ondo egin daiteke. Arazoa ez da araudia. Araudi honek permititzen du gaizki egitea, tira, bai, honela ulertu daiteke. Baina ni ez naiz oso, ez dakit, iruditzen zaitagian hobetu daitekela, ez naiz horretan espertoa, hortarako, ez dakit, urrutiari nola zan, publikoaren deia edo nerako komodina erabili dezakegu. Baina iruditen zait badago laitzaki puntu bat horretan ere, ez? Lege honekin ondo egin daiteke, eta ez dute ondo egiten, ez dutelako lege hau onartzen bere espirituan, bere zean. Eta hitz egiten dutelako etengabe parte hartzeaz, baina gero parte hartze horrek ondoria dazkanean ez aile gustatzen. Eta nahi dute, hori 4 urtetik behin, demokrazia pobre bat, ahul bat, eta horretan herritarrek oso esateko gutxi eukitzea, ez? Eta horrek asko pobretzen dut, orduan, bastakit. Bai. Nire ustez, legea baino borondate kontua bada. Eta legeak azkenean, legeak interpretatzeko moduak ere hor daude. Orduan, nahi bada, aldatu behar da ez ezakit, nik ere ezakit, baina... Borondatea. Askotan, borondatea. Bakartxo terreria hori esaten zigun. Borondatea. Legebiltzarraren borondatea. Hombre, azkenean, nahi bada... Baina borondate ona alba da. Hombre, noski bai. Ez que borondatea, baina aldala borondate ona, ez? Bestela, ez da gizertaz ari den. Maituko dugu, analisi maila hitz egiten Nicolas Sarkozyri buruz, Frantziar Errepublikako presidente ohiari baldintzapeko askatasuna eman diote, Lasante espetxean 20 egun eman ostean. Sarkozy 5 urterako zigortua izan zen, Libiatik etorritako diru irregularrarekin bere hauteskunde kanpaina finantzatu izan leporatuta. Epai hori hala ere auzitan jarri du eta apelazio prozesua 2026an egingo dela aurre ikusten da. Epaileek ezarri dioten baldintzen artean daude ezin izango duela Justizia ministroarekin, Gerald Darmanirekin harremanik izan eta ezingo du Frantziatik irten. Sarkozyk kartzelatik irten du atzo arratsaldean poliziaren eskorta batean, 3 pasata fiskaltzak berak ere alde egin du baldintzapeko askatasunaren alde, baina kontrol neurriak eskatu ditu. Sarkozyk ezingo du harremanik izan ere, lekukoekin ez da kasuan inplikatutako beste pertsona batzuekin ere. Jasoera deigarria izan zen Sarkozyren espetxeratzea eta zentzu honetan kontsultatu nahi dugu, ea akaso bera bezalako pertsona batentzat, ea akaso gogorragoa izan ote den pairaturiko zigor mediatikoa espetxetik igarotzea baino? Seguruna bai, espetxean ez dut uste beste edozein presok eukiko lituzken baldintzak izan ditunik, zelda behera ere nahiko ondo zegoen, 20 egun, 5 urteko zigorrazun, 20 egunetan etxean. Bueno, azkenian, ez, diruak eta botere harreman sareak ditun abantaiak. Izango dira. Berarentzat zer den gogorragoa ez dakigu, baina legeak ez du hori kontuan hartu behar, ez? Nondik erortzen zaren arabera kolpea gogorragoa izan daiteke, baina horraino nola igozean eta bertan bizi izan dezunak ere kontatu beharko luke, ez? Guk gaur egunkarian editorialean hori planteatzen dugu, ez? Bihurtu da ia doktrina, ez? Ez da ia izan salbuespena, baizik eta bihurtu da ia doktrina 20 egunetan kasazio errekurtso batekin baloratu alizatea, eta bihurtu da ia doktrinare presoari galdetzea nola sentitzen den. Eta berdin urdangarin doktrinarekin, Borboi doktrinarekin, zean FMI-ko tipo horren, ez, alegia, zergati dago lege bat batzuentzat eta beste bat besteentzat, ez?
Lasante famosoa da, egoeragatik, bizi, alegia, ez Lasante bakarrik. Orokorrean, Frantziako espetxek oso fama txarra daukate, behintzat kumplimendorako beste zeba da, baina bitartean, hor daudenean, da oso sistema gogorra da, oso zorrotza, oso razializatua, eta erabat gaindituta dago, gainera kartzeleroak bihurtu dira lobby moduko bat, etengabe ari dira, orduan, guazen planteatzea, zergatik Sarkoziren doktrina hau estan egokitzen beste guztientzat, ez? Ze bestela jotzen dugu kontrakora, eta nahi dugu Sarkozy bihurtzea el Conde Montecristo, eta gu ez gaude horretarako, ez? Osa, herri honek kartzelarekin izan duen esperientzia ikusita, hobe genuke hortik aldentzea. Testu inguru horretan baitare adibide garbiena bada, epailek ezarri dutela, ezin izango duela Sarkozyk harremanik izan justizia ministroarekin Gerald Darmananekin. Eta orain arte askotan bisitan joan izan da Lasantera. Bai, bueno, hori baldintza bezala jartzea, hori horrela beharko luke ez da, eta bai ikusi dugu, bisitak izan ditula, bueno, eskakizu normala dela iruditzen zait. Ez baino, bitxia, niri behintzat, bitxia egiten zaidana da, baldintzapeko askatasunean denean, eta utzi diotela, debekoa jarri diotela, eta orain arte, lasai asko ministro gisa, estatu frantseseko presoa bisitatzearen, askatasunez joan izan dela bisitan. Bai, ez dakit, askatasun hori justifikatu beharko duten nolabait, edo ez dakit, herritarren aurrean ere baldintza minimo batzuk erakutsi beharko dituzte, zergatik egin duten hau justifikatzeko, ez? Ez dakit, bai, kontraesankorra da, guztiz. Bai, eta badauka eskusatio non petitaren zea iradokitzen du, ez? Azken batean, ze puntutaraino orain hartu den erabaki hau ez dagoen baldintzatuta ministroarekin daukan harremanagatik ere. Alegia, ze puntutaraino justizia administrazionek ez duen hau azkartu, bultzatu, eta honen atzean ez dagoen bulkada politiko hori, eta gero baldintza hori bera jartzea ez, beraiei bost, ez, orain, ez da lagunak direlako, da kideak direlako, ez. Ez dakigu lagunak diren, izan daitezke, baina beraien harremana herritarren begira dapean, baldintzatuta daguna da, kide bezala funtzionatzen dutela, ez. Ta kidego horretara sartzeko atea, da privilegioa, da dirua, da boterea, eta azken batean, oroitu behar gara, bera kondenatua izan da, Gaddafiren dirua onartzeagatik, hauteskunde batzuetan abantaiarekin jokatzeko. Orduan, claro, perversioa kompletoa da. Bildu egiten dira estatuaren botere guztiak perversio honetan, eta bueno, nik uste ere lehen aipatu dugu, baina Frantziaren krisiaren beste sintoma bat ere bada. Bai, Sarkozy gartzelara sartzea, baina baita ateratzea ere. Azkenik amaitzeko, ez dakit badakizue Sarkozyren jogurtaren anekdota, espetxean izan den esperientzia horretaz, ze estatu frantsesean nahiko aipatu izan den kontua da. Gauza da, berari, espetxetik eramaten zioten janariari uko egiten ziola, mesfidantzagatikan, ea pozoinduko zuten, edo baita ere, edo txistu bera egingo zioten bere jakietan, orduan, bere aukeretako bat bazen, arrautzak prigitza edo arrautzak egostea bere zigan, baina dirudienez Sarkozyk ez daki hori egiten, ez daki arrautze bat prestatzen, eta horren ondorioz egun guzti hauetan soilik jogurra jandituela. Eta hori, 20 minutu eta Le Point aldizkarian irten den kontua da. Bai ez tirakurri, baina, bueno, deskonfiatzeko arrazoi desente ukiko ditu bat, eta arrautz bat ez dakila iten. Ez nabarritzen, ez du zer ingota. Izan da, bada patriarkatuaren nola baiteko simbolo bat ere bada, arrautz bat fregitzen ez jakitearen hori, ez? Eta oso ondo datorkio pertsonaiari, ez? Gaur,
denetik indegu gaur, ez? Bai. Vanity Fair, zarko ziren, jogurrak, Nik agasa amaitzeko esango nuke izan mesfidantza arraltzea prestatzen ez dakien pertsona batetaz. Hori Kartzelara, eskatu dezake. Hori da. Honekin amaituko dugu, Ainhoa Jauregi eta Iñaki Soto. Mila esker, goizonetan gurean izateatik gurean. Besarka bat. Naiz irratia entzuten ari zara. Bilbo aldea, 92.2. Gasteiz eta Arabako lautada, 91.5. Donostialdea, 93.8. Gernika, 96.7. Leitza, 95.1. Bortziriak, 103.1. Urola, 91.8. Goierri, 102.2. Legazpi, 94.6. Naiz irratia. Goizeko 10 dira. Metro Bilbaok atzerapenen artean ospatu ditu bere 30 urteak arrazoi teknikoak tarteko. Atzerapenak izan dira goiz honetan L2 linean Basaurirantz. Itxaso Leon, egunon. Egunon pei egunon entzuleok, bai itsasadarraren ezkerraldetik zein eskuinaldetik zetozen trenek atzerapenak izan dituzte. Goizeko 8 baino lehentxeago hasita matxura baten berri eman du Metro Bilbaok. Beranduago 8:30 aldera matxura konponduta geratu da eta geltokietako igarotzerduak pixkanaka normaldu dira zerbitzua erabat berreztarri arte. Hain zuzen astearte honetan 30 urte dira 1995 azaroaren 11an Metro Bilbao inauguratu zutenetik. 3 hamarkada hauetan metroak Bilbo handiaren mugikortasuna eraldatu du itsasadarraren bi aldeak lotuz eta Bizkaiko hiriburuak Abieza Esplentzia eta Basaurirekin lotzen duen sarea ehunduz. Etorkizunera begira, linea berriak eraikitzeko proiektuak mahai gainean daude. Eta nazioarteko aipamen bat ere, Hamasen ustez Israelek Palestinarren hilketa sistematikoa eta masa hilketa legeztatu nahi ditu Israelgo ultraeskuinak aurkeztutako heriotza zigorraren legearen bidez. Astelehenean lehen irakurketa igaro zuen legeak Kneseteko parlamentuko osoko bilkuran, Hamasek ohar batean salatu duenez, lehen irakurketa horretan Kneset sionistan preso palestinarrak esekutatzeko legea onartzea, gobernu sionistaren ikuspegi arrazista eta kriminalaren edapena da eta baita hilketa sistematikoa eta okupaziopean bizi diren herri palestinarraren hilketa legeztatzeko saiakera ere. Hala esan du Hamasek eta talde palestinarrak legedi sadikotzat eta nazioarteko lege eta konbentzioekiko mespretxu nabarmentzat ere jo du lege proposamena eta hoien artean nazioarteko zuzenbide humanitarioa eta giza eskubideen printzipioak nabarmendu ditu. Hamasek nazioarteari idei egin dio bereziki nazio batuei araua gaitzesteko eta Israeli presio egiteko atzera egin dezan. Gainera, Israelgo espetxeetara bisita egingo duen nazioarteko batzorde bat osatzeko ere eskatu du, preso palestinarrei ezartzen zaizkien baldintzak aztertzeko. Izan ere askotan torturak, jipoiak eta elikagaiak higiene produktuak eta loak kentzea salatu dituzte. Proiektuaren sustatzailea botere judua da, Itamar Ben-Gvir ministro ultraeskuindarraren alderdia, eta aurre ikusten du Israelek terrorista gisa sailkatutako pertsonei heriotza zigorra aplikatzea, baldin eta herritar israelar bat hiltzen badute arrazakeriagatik edo populazioarekiko etxaitasunagatik Israelgo estatuari eta herri judua bere lurraldean berpizteari kalte egiteko. Hala mintzatzen da Kneset ohar batean. Legea onartzeko bileran Ben-Gvirrek bozketa ospatu du gozokiak airera botatzen eta txalo euforikoz. Horrek kritikak eragin ditu baita bere koalizioaren barruan ere horrelako gai larri batean dagoen seriotasun faltagatik. כי הצעת חוק העונשין תיקון מספר 159, עונש מוות למחבלים תשפ"ו. Gainera, oraindik batzordean berriro onartu behar den proiektu horren arabera heriotza zigorra Zisjordaniako lurralde palestinarrean aplikatu ahal izango dute Israelgo auzitegi militarrek. Lehen auzialdiko auzitegiko epaileen gehiengo soilez eta ez hau batez eta gainera ezingo da beste zigor txikiago batekin konmutatu. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Trafikoa lasai dugu ordu honetan, aipatzea ere Bizkaialdeko ohiko autopilaketak desegin direla dagoeneko eta astearte honetako eguraldia Iker Ibarluzeak.
Giro ederrak jarraipena izango du astearte honetan, baina hego-haizea protagonismoa hartzen hasiko da. Goizean zeruari dagokionez berriz erdi eta goi mailako hodei dezente agertuko da, baina goizak aurrera ginala erdi mailakoek desagertzera egingo dute eta goi hodei zurixka batzuk soilik geratuko dira zeruan, eta hauek trabalik egingo zioten ez eguzkiari eguraldi ederra izango da. Eta arratsalde partean ere antzeko joera errepikatuko da, zeruan goi hodei fin batzuk agertuko dira, hauek zeruari kolore zurixka emango diote, baina bat ere trabarik egin gabe eguzkiari eta eguraldi eder eta atseginak jarraipena izango du eguna amaitu bitarte. Aipatu bezala hego-haizeak protagonismo hartuko du, goizean jada bolada zakar batzuk utziko ditu, baina arratsaldean indarra hartzen joango da eta egunaren amaieran bolada oso gogorrak utziko ditu, bereziki lurraldearen ekialdean, beraz traba egingo du, gehien bat haizegunetan eta mendinguruetan, eta hego-haize honekin temperatura minimoek eta maksimoek gora egingo dute, minimoak 5 eta 13 gradu bitartean arrendituko dira, maksimoak Kantauriar isurialdean 18 eta 22 gradu bitartean, eta hego isurian 16 eta 19 gradu bitartean, temperatura freskoenak Araba eta Nafarroa erdialdean neurtuko dira, altuenak aldiz kostaldean. Guzti hauekin geldituko gara, eskerrik asko Itxaso. Eskerrik asko Pegi. Eta joan aurretik agurtuko ditugu bigarren kafeako kideak, Iñigo Asensio eta Goiuri Azeiza, eguna hon? Egunon, Pegi. Bueno, esan zenuten astelenan handia zenutela atzokoan, ezakit, obera asteartearekin. Obera zazte? Bueno, ari gara, egia esan atzo ere saio osatu genuen, astelenari aurre eginda eta ez zen hain astelen izan. Gaur astearteak ere, bueno, eguraldi honekin eta badu distira puntu bat, beraz ondo gabiltza, ez du alako aldatzik topatu astearen lehen pauso hauetan mintza. Ondo, posten naiz, jakin nahi du bere, astearte honetan nolako kontuak aipatuko dituzuen. Batetik Goiurik FOMOari nola aurre egin azalduko digu, akaso hau ere argitu egin behar da, FOMOa, Fear of Missing Out, edo pixkate zerbait ekitaldi bat, edo gertatuko den zerbait galtzearen beldur hori, ez? Pixkate antsietate hori sortzen zaiguna, duela ez, 2 urte barruko kontzertu baterako sarrerak erosi, edo eta ez dakite urrengo ez dakize itzordurako auta beste egiteko. Pixkat FOMOari aurre egingo diogu. Bai, pixkat horrela gidalerro batzuk emango ditugu, FOMOari aurre egiteko, hasteko azalduz, zer den eta ze nolako antxitatea sortzen den, eta gero proposamen batzuekin pixkat ies egiteko sold outaren kultura honetatik, haratago badagoelako proposamen handana. Eta ez da gai makala, baina gai nolabait mardulagoetan edo sakonagoetan ere ariko gara, duintasunez hiltzeko eskubidearen aldeko elkarteko ordezkaria, Iñaki Alegriare gurean izango dugu, eta baita Iker Iriarte ere. Honek nolabait bazterrak nahastu edo lokatzak astintzeko gogoa izaten du, eta gaur instituzionalizazioaren aurka ariko da. Bueno, esango dizuegu, entzungo duzu, zertaz ariko garen berarekin, baina giro honetan egingo ditugu hurrengo 2 orduak. Guzti hauekin geldituko era, eskerrik asko. Eskerrik asko zuri. Eta gure partetik besterik ez, esan beharrekoak esan da, joteko tenore aldu zaigu. Ondo segi, aio! Naiz irratia. Naiz irratian, bigarren kafea.